Bueno, kaixo, egun on berriro, denoi. Dakizen bezala, urrengo pare bat ordu terdian, mikroaurkezpenen garaia izango da. Azalduko izuet pixkat nola jungo dan aurkezpenen kontu, bai? Bakizue bakoitzak iru minutu izango ituzuela. Guk aurkeztuko dugu lehenengo iztuna, eta esango dugu bigarrena edo jarraian zein igoko dan, bai? Haren izena prestatu dadin, bai? Ez da korrika eta presak aimarreko aldaketa bat, egingo dugu alda moduan, eta ara, seguro ongi atatzen dela, zuek lasai egon. Eta bi kontu, ikustu duzu badago da pantailan QR kode bat, hor nori da bozka emateko, bai? Orduan, QR horren barnean, itzaldi bakoitzaren ondoren, eman dezakezue ulergarritasun puntuazio bat, batetik bostera jongo dena, zuen esku. Eta tartean QR hori aldatu egingo da. Eta orduan bigarren zatian bigarren QR bat egongo da eta bozkatzeko hor klikatu beharko duzu, bai? Uste dut hori dela dena. Bai. Beraz, 3 minutu tarte hori ez dizuegu markatuko zenbat denbora gelditzen zaizuen. 3 minutu pasatzen direnean kanpai hau joko dugu. Eta hor automatikoki bukatuko da islariaren txanda, bai? Eta ara, ba, eskarrik asko eta ongi pasa, bai? Bueno, ba, lehen islaria Olatz Leturiaga izango da, eta berak aurkeztuko digun lana Gipuzko herrialdeko testu zarrak erkatzen, eta prestada dia Gontzal Karraskoko bo. Denak preste egon arte. Prest, denak? Dale. Bueno, egunon, Olatz Leturiaga naiz, Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologiako doktore gaia, eta nire tesian Gipuzko erdialdea deitzen diodan Urola, Goierri, Tolosalde eta Beterriko hizkerak ari naiz aztertzen, ba, ikuspegi historiko dialektologikotik, eta azken helburua edo da eremu horretako hizkuntza ezaugarriak nondik nora eta alde neurrian noiz iritsi edo sortu eta edatu diren argitzea, ba, euskal dialektoen historiaz gehiago jakiteko. Orduan, hori kontuan hartuta, ikaragaztera aurkeztu den lan honetan, Gipuzko herrialdeko testu zar batzuk erkatu edo konparatu ditut, eta helburua izan da, ba, pixka bat zehazten hastea ze hizkuntza ezaugarrik definitzen duten iraganeko nire ikerreremuko ba, euskara edo hizkera. Eta gero saiatu nahi zai, sail edo multzoak bereizten, pixka bat ezaugarri bakoitzak erakusten duen lotura geografiko edo hizkuntza loturaren arabera, ba, adibidez ezaugarri batzuk ikusi ditut, Araba, Bizkaia eta Mendebaleko Nafarroako Mendebalean ere badaudenak, eta beraz Euskal Herriko Mendebalarekin izandako lotura erakutsiko lukete. Beste batzuk berriz, Nafarroa garaian eta Lapurdin ageri dira adibidez, eta horiek ba, Mendebalarekin ez ezik, Euskal Herriko erdigunearekin izandako lotura hori ere erakutsiko lukete. Orduan, aurkezpen orokor bat egin dut, guztira lau sail, ezaugarri sail berriz ditut, eta etorkizunerako geratu zait, ba, bueno, ezaugarri horien inguruan eta lotura horien inguruan ba, gehiago sakontzea. Eta gero, atalo bat eskaini nahi izan diot, pixka bat lan egiteko moduaz hausnartzeari edo, dialektologia lanetan egia da, ba, normalean iztunen bidez jasotako grabazio edo inkesta eta galdetegien bidez bildu ditugula datuak, baina iraganeko kontu ezari garenean, ba, lan honetan ari naizen moduan, ez daukagu horretarako aukerarik, ez daukagu grabaziorik eta alakorik, eta orduan testu zarrak erabilio ditugu ba, datuak biltzeko. Gaur egun arte gordeta iraun duten dotrinak, bertsoak, udalagiriak eta alakoak. Hala ere egia da, ba, testuetako datuak ezin direla nola nahi interpretatu, eta kontuan hartu behar direla zenbait datu, ba, egilean hortzen,
nongoa zen, alde neurrian, ez da, jakin alde neurrian, ze izkera islatzen duen testuan, ba, batzuetan herri izkera islatzen da, beste batzuetan izkera landuagoa, helburuak ere zerrikusia izaten du horretan, ez delako berdina eskutitz batzuk aztertzea edo dotrina bat, ez da, gain aurrean irakurtzeko dotrina bat, eta orduan, ba, pixka bat horren inguruan ere osnartu nahi izan dut, eta horrelako lanetan sortzen diren galdera eta zalantza batzuk ba, eskaini ditut, pixka bat lan egitu, nola lan egiten dugun jakiteko edo adierazteko. Garrik asko. Bai, bai, bai. Bai. Beraz, urrengo izlaria Gontzal Karraskoko izango da, eta izaldiaren izenburua, emakume trikitilarien parte hartzea, 20 eta 21. Mende bitartean, analisi kuantitatiboa. Ez nahi duzunean? Bai. Hau padan hori. Prest, barkatu. En fin. Urrengoa, Iker Lamas Frejo, prestatzen. Apa, ni Gontzal Karrasko naz, eta nor ikerketa taldeko kidea naiz, eta gizarte eta komunikazio zientzetan zientzako fakultatean ari naiz doktoretez egiten. Ikergazterako aurkeztu dudan ikerketa honetan, bori, 20 eta 21. Mendean emakume trikitilarien iraulketa nola gertatu den ikertu dut, eta horretarako, bueno, lehenengo eta behin, ikergaiaren egoeran aipatzen dut trikitisak berak adierazpide kultural bezala oso ikerketa urria izan duela, gurutzelaza ikerlaria aipatu daiteke bertan, eta marko teorikoan azaltzen dut ere bai, zelan trikitisa kontzeptuak berak trikitisa definitzea oso garrantzitsua den ikerketa burutzeko horren gainean, ez da, eta bertan nik trikitisa soinu txikia eta panderoaren arteko lotura bezala definitzen dut, eta bertan panderoa bigarren mailako bezala definidaitekela ere planteatzen dut, eta ikerketanetan da bai aurrerago egingo ditudan ikerketetan ere nola emakumeak eta panderoak lotu daitezkeen zapalkuntza era horretan, ezta. Ikerketa hau azaltzeko, erabili dudan metodologia analisi kuantitatiboa izan da, eta horretarako datu banku ezberdinetara jo dut. Euskal Herriko Trikitis Elkarteak azaltzen duen datu basea da garrantzitsuena, eta bertan kategoria ezberdinak hautatu ditut, batez ere belaunaldi artekotasuna eta erakusgarritasuna azaltzen duten datu banko. Analisian sartuta, analisian bertan kategoria bakoitza ikertu dut, eta ikusten da nola lehenengo bi kategorietan esate baterako sasoi bateko jotzai egiten zaien erreferentzia, eta bertan emakumeak oso urriak dira, 13,8 baino ez dira erregistratzen, eta guztiak panderora daude mugatuta. Gero, transizio bezala definitzen dudan fase batean, 80-90 hamarkadetan ematen den horretan, batez ere trikitisak zabalkundea izan zuen sasoi honetan, emakumeak sartzen hasi ziren apurkan, baina oraindik panderora mugatuta jarraitzen duten, naiz eta urteak aurrera egin ahala, ematen du joera horrek apur bat joera hori apurtu egiten dela. Azkenik, eta txapelketak ikertuz, batez ere gazteek parte hartzen duten txapelketa horietan, da Getariko txapelketa hartzen dut bertan ikertzeko oso esanguratsua delako, bertan ikusten da gehienak gazteak, gehienak emakumeak direla, batez ere 2000-garrena hamarkadan hasten dira apurkan sartzen, baina gaur egun erabateko nagusitasuna daukate, eta bertan ikusten da panderoarekiko joera hori erabat apurtzen dela, eta emakume pandero jolak eta soinu joleak parekatu egiten direla. Eta ondorioetara joz, esan hori hiru fase ezberdin ezartzen direla bertan, 80. hamarkada baino lehenagoko fasean ikus ezintasun batez hitz egiten dugu, gero transizio fase batez, da gaur egun emakumeak nagusiak direla. Eskerrik asko. Iker Lamasek aurkeztuko digun lana izango da fotopapesleen eraginkortasun azterketa laser espektroskopiaren bidez. Eta presta dadila Nerea Vallejo.
Vale, ni esker aurkezpenaren gatik. Ba, aurrengo minutuetan Euskal Herriko Unibertsitateko Espektroskopia taldean jorratzen dugun ikerketa ildo bati buruz itxegin nahi dizuet. Gertatzen diren, molekuletan ematen diren prozesu ultraskarrak hain zuzen. Naturan, prozesu bakoitzak denbora eskala espezifiko batean gertatzen da, ez? Adibidez, gure begiek, ba, milisegundutan ematen diren ekintzak ikusteko albidetzen gaituzte, ez? Modu berean, molekulen mugimendu nuklearra, loturen apurketa eta eraketa, edota energia transferentzia inter- eta intramolekularrak, ba, femtosegunduetako, hau da, 10^-15 segunduetako denbora eskalan gertatzen dira. Argi dago, prozesu hauek behatzeko, ba, bereizmen oso handia behar dala, eta horrezegatik laserrak erabiltzen dira. Azken 50 urteetan eman den garapenari esker, ba, nahiko arrunta da espektroskopiako laborategietan, femtosegunduetako pultsuak dituzten laserrak edukitzea. Eta horri esker, ba, ponpaketa zunda metodologia ugari garatu dira. Orokorrean metodo honetan, lehenengo laser pultsu baten bidez, ba, aztertu nahi den molekula egoera elektroniko batera kitxikatzen da, eta ostean, bigarren pultsu batekin, zunda deritxona, ba, sistemaren evoluzioa denbora atzerapen ezberdinetan jarraitzen dugu, ez? Azken batean, molekularen aldaketak behatzen ditugu argazkiak egingo bagenitu bezala. Gure taldean, bereziki interesaturik gaude, ba, fotoegonkorrak diren molekuletan, ez? Hauek modu oso azkar batean lasaitzen dira, bizitza denbora oso laburrak dituzte, eta horrek, ba, euren osotasuna bermatzen du. Gainera, naturan, ba, molekula asko daude fotoegonkor, ez? Ziurazki, ezagunenak nukleobaseak dira, baina adibidez, larruazalean ditugun melaninak, ba, ere fotoegonkorrak dira. Eta horri buruz dijoa hemen aurkezten dugun posterra, izan ere, ba, azken urteetan eztabaida handia dago, ba, fotobabesle sintetiko eta komertzialen segurtasunari buruz, eta gero ikerketa talde gehiago gabiltza euren dinamika aztertzen. Guk ikertu ditugun fotobabesleak, ba, miskoporina moduko aminoazidoak dira, baina bi fenilo dituzte euren egituran. Eta, bueno, aztertu dugunaren arabera, modu oso azkar batean lasaitzen dira oinarrizko egorara, baina lasaikuntza bide berri batekin, ez? Isomerizazio koordinatu baten bidez. Eta horrela, ba, bueno, frogatu dugu egokiak direla babesle jarduteko. Bueno, 3 minutu. Horrengo itzaldia, Nerea Vallejo Lópezek emango digu, eta itzaliaren izenburua Geoffroy Saguzarraren dieta Euskal Herrian, eta prestatu daria Jone Uranga, Gama. Bueno, ba, nik argi dagoenez, nik Saguzarren dieta ikertzen dut Zoologiako Fakultatean, eta nire tesia zehazki Geoffroy Saguzarraren dieta ikastean zentratzen da. Baina, bueno, Saguzarrek ze jaten duten batzuk galdetuko zue. Ba, gauza asko jaten dituzte. Batzuek fruta jaten dute, beste batzuek eta gehienek intsektuak jaten dituzte, eta mitok esaten duten bezala gutxi batzuek ere odola jaten dute. Euskal Herriko saguzar guztiak artropodoak jaten dituzte. Baina Geoffroy saguzarra pizkatxo bat berezia da, ze asko gustatzen zaizkio armiermak. Hau nahiko berezia da saguzarren artean, eta uste dugu dala armiermak berez ja predatzaileak direnez, ba, maila trofiko altuago baten dago, daudelako. Guk Geoffroy saguzarraren dieta ikertzeko teknika molekularrak erabiltzen ditugu. Hau da, saguzarren gogorotzak batzen ditugu era ez inbasiboan, eta hemendik DNA ateratzen dugu jakiteko zer dagoen hor, ze espezie agertzen diren beraz. Saguzarren dieta espezie mailan aztertzeko gai gara. Hau oso erabilgarria da, ze harrapakin espeziek informazio asko ematen digute. Esate digute, harrapakin espezie horiek nondik ateratzen diren, zein den haien konportamendua. Badakigu, ba, espeziak bakarka dauden, edo suormin handiak eta multzo handiak egite dituzten, eta olako gauzak. Eta emaitzetan, ba, ikusi dugu, armierma maraungia jaten dituela, hau da, sare vertikalak sortzen dituzten armierma jate ditu, baina baita ere eguneko eulia jaten ditu. Ba, gure etxean sartzen diren euliak eta batez ere kortetan topatzen diren euliak. Eulia hauek egunekoak dira oso era estriktoan, eta beraz ez ditu eizatzen euliak egan ari diren bitartean. Kapaz da, euliak eizatzeko eulia hauek geldi daudenean. Horrez gain, azterketa temporala eta paisaiakoa egin dugu baita, eta ikusi dugu
koloniaren inguruko paisaiak eragina duela baita Geoffrey Chaucerraren dietan. Honek guztiak zer esan nahi du? Ba, Geoffrey Chaucerraren koloniak ondo mantendu alizateko Euskal Herrian eta bere kontserbazioa bermatu alizateko, bi harrapakin mota hauen eskuragarritasuna bermatu behar dugula. Gure habitatak egokiak izan behar dira, armierma ugari eta uli ugari egoteko. Eta armierma ugari egoteko, adibidez, basoak oso garrantzitsuak dira, eta ulientzako abeltzaintza tradizionaleko metodoak eta praktikak baimendu behar ditugu, espezie hauek eta elikagai hauen kantitatea ugaria izateko Chaucerren kolonia handiak mantendu alizateko gure elikagai. Jone Urangak emango duen itzaldi esango da, agarreko izpeneko ondakinak irude inprimaketarako soja proteinazko hidrogelen betegarri. Eta presta dadia Jonander Santas Martin. Bai. Kaixo egunon, Jone Uranga naiz, biomatikarketa taldeko ikertzailea, eta gure taldean, biomat taldean material berriztagarriekin egiten dugu lan bat ipat, eta gaurkoan aurkezten dizuedan lana ere hildo beretik doa. Guk dugun bizi estiloarengatik, ba, kontsumo handia dugu guztiok, eta industria kantitatea ere handia dugu, eta bestetik ba, hondakinak tratatzeko estrategiarik ez edukitzeak arazo ezberdinak sortzen ditu, bai giza osasunean eta baita ingurumenean ere. Hori kontuan hartuta, zero zabor filosofia eta ekonomia zirkularraren politikak jarraituz, industria hondakinak erabiliz ingurumenarekiko lagunkoiagoak diren materialak prestatzeko joera ikusi da azken urteetan. Eta testu inguru horretan, alga gorria aipa dezakegu. Alga gorria mundu osoan zehar ugaria da, eta agar produktuak ekoizteko erabiltzen da. Agar produktuak kosmetikatik hasi eta elikagai industriarako erabiltzeko moduan dira. Eta agar ekoizpen honetan hondakin ugari sortzen dira. Eta gaur egun hondakin hauei etzaie apenas baliorik ematen. Edo bota egiten dira, edo lursoruarentzat ongarri gisa erabiltzen dira. Hondakin hauek materia organikoa dute batik bat, eta gehien bat zelulosaz eta proteinaz daude osatuta. Eta beraz, hondakin fluxu honi bidea emateko bi oinarritutako materialak prestatzea ba interesgarria litzateke. Ideia honekin hasi genuen lan hau hasiera batean, eta beraz, alga hondakin hauek inongo eraldaketarik egin gabe erabili ditugu soja proteinazko hidrogelak sortzeko, eta hauen betegarri gisa erabili dugu aipatutako alga hondakin hau. Hidrogel hauek sortu ditugu, karakterizatu ditugu, euren ezaugarriak ikusi zeintzuk diren, eta ondoren irude bidez inprimatu. Eta inprimatutako eskafola hauek ere karakterizatu ditugu, ezaugarriak ikusi. Interesgarria iruditu bazaizue, postarko saioan gerturatu ni gana. Urrengo itzaldia Jonander Santas Martinek emango digu, eta izenburua GRM2 eta GRM3 geneen adierazpenaren ebaluazioa subjektu eskizofrenikoen garun postmortemeko kortes aurre frontalean. Neuzunean? Vale, kaixo gu. Barkatu. Eta urrengoa Ane San Roman Martinez prestatzen gunda dira. Vale, kaixo guztioi, Jonander Santas naiz eta Euskal Herriko Unibertsitateko Neuropsikofarmakologia ikerketa taldean egin dudan master amaierako lana aurkeztuko dizuet orain. Lana eskizofreniaren kontestuan eginda. Eskizofrenia gaixotasun psikiatriko kroniko eta heterogeneo bat da, eta bere prevalentzia mundu osoan 1/1 da gutxi gora bera. Heterogeneotasuna sintometan ikusi alda,
adibidez, paziente hauek sintoma positiboen artean psikosia eta eldarnioak ikusi aldira, negatiboen artean adibidez apatia ugaria da eta zenbait defizit kognitibo daukate. Bere etiopatologia saltzeko hainbat hipotesi proposatu dira urtetan zehar, lehenengoak proposatu zuen dopaminaren azaldura bat dagoela eskizofrenikoen garunetan, baina urteak pasa ondoren ere ikusi zen glutamatoaren lehenbiziko gehiegizko askapen bat dagoela. Gure ikerketa taldean ikusi eginda gehiegizko askapen hau kontratzen dituzten bi glutamato hartzaile MGLR2 eta MGLR3 murriztuta daudela eskizofrenikoen garunetan, eta ikusi nahi genuen ea murrizketa hau bere geneko deatzaileen, hau da GRM2 eta GRM3ren murrizketa batengatik den ala ez, eta bestaldetik ere ikusi da MGLR2 eta MGLR3 hartzaileak aktibatzen dituzten zenbait farmako porrot egin dutela saio klinikoetan, baliteke aurretiko beste tratamendu antipsikotiko engatik hartzaile hauen dentsitatea murrizten dituztelako. Klozapinaren kasuan ikusi da hori GRM2 eta MGLR2 murrizten dituela, baina ez dakigu bestek iregin dituzten ala ez. Orduan, PCR kuantitatibaren bidez aztertu genuen bi gene hauen adierazpena korteza aurrefrontaletan, eta ikusi nahi genuen tratamendu farmakologiko antipsikotikoak eraginik izan duen gene hauen adierazpenean, eta klozapinaren eragina bere islea den ala ez. Eta guztiz ere ez genuen aldaketa esanguritzurik ikusi eskizofrenikoen eta kontrolen artean, eta bueno, eta aspitalderen kargatzen. Bueno, jarraian, Ane San Roman Martinezek aurkeztuko digu konposatu, per eta polifluoratuen esposizioa barkatu, haurtzaroan, eta prestadia Elorri Arkotxa Mendinueta. Vale. Kaixo, bueno, denok ezagutzen ditugu tefloizko sartaginez itsaskorrak edo noiz eduki dugu gorotiek oinarridun jantziak edo botak. Baina bazenekiten propietate itsaskor eta hidrofobiko hoien atzean konposatu perfluoratuak daudela. Konposatu hauek laburki PFAS deitutakoak 40ko hamarkadatik erabili izan dira. Eta naiz eta propietate oso bereziak izan, azken urteetan ikusi da naturalki degradatzeko denbora asko behar dela. Hau, bereziki gertatzen da karbonoz eta fluorrez osatuta daudelako. Eta batzuk jakingo duzuen moduan, lotura hau kimika organikoan existitzen den lotura sendoenetariko bat da. Konposatu hauen metaketak hainbat ondorio eragin ditzake, bai naturan, bai osasunean. Azken honi dagokionez, hainbat ikerketak erakutsi dute PFASekiko esposizio kronikoak umeetan, naiz eta maila zubilgarrietan izan, arazo kardiobaskularrak, disrupzio endokrinoa edo arazo neurologikoak eragin ditzakela. Hori guztia kontuan hartuta, gure helburua izan da metodo analitiko bat garatzea, konposatu hauen presentzia detektatzeko Gipuzkoako INMA koorteko umeen plasman, bai, 4 zein 8 urteetan. Behin erosketa protokoloa optimizatuta, lortutako erauzian konposatuak detektatzeko eta identifikatzeko likidokromatografia erabili dugu bereizmen altuko masa espektrometriarekin. Horrela, 100 mikrolitroko plasma laginetan 42 PFAS ezberdin detektatzeko gai izan gara. Emaitzei dagokionez, 450 plasma laginetan konposatu hau neurtu ostean, ikusi dugu
umeen 1989ak PFASak zutela, eta umeen esposizio profilak ezberdinak zirela sexuaren eta adinaren arabera. Detektatu diren PFAS nabarmenak PFOA, PFNA, PFOS eta PFHXSA izan dira. Konposatu hauek laginen 1981 eta 1989 bitartean agertuz. Haien batez besteko kontzentrazioak 0,9 eta 3 nanogramo mililitro bitartekoak izanik. Baita ere, PFAS emergenteak detektatu ditugu, besteak beste GeneX edo Adona. Hauek PFOS eta PFOA ordezkatzeko sintetizatu dira segurtasun gehiago eta toksikotasun gutxiago izateko asmoz, baina ikusi da hau ez dela betetzen behar den heinean. Hori dela eta frogatu dugu konposatu hauen biomonitorizazioa beharrezkoa dela, beharrezkoa dela etorkizunean neurriak hartzeko eta edozein galdera badukazue, etorri 67. postura. Urrengo izlaria, Elorri Arkotxa Mendinueta, itzaldia Zuberoa, gizarte eleanistasuna, hizkuntzen erabilera 19. mendearen bukaeran, eta prestatu daia Itziar Uriarte Arrazola. Bale, honan, eskerrik asko. Hemen oso laburki aurkeztuko dudan ikerketa ikuspegi historiko batetik abiatzen da, eta nire helburu nagusia izan da Zuberoako populazio landatarrak 19. mendearen bukaeratik Lehen Mundu Gerra arte hizkuntzaz egin zuen erabilera aztertzea. Ze 19. mende hartan Zuberoa eskualde eleanitza zen, klase herrikoiek gehienez erabiltzen zuten euskara egunerokotasunean, gero beharnesa eta gaztelania ere oso arrunta ziren, ze azkenean Zuberoa muga egiten du Biarno eta Nafarroarekin eta emigrazio handia zegoen, baita Zuberotarrek ere asko joan ziren Ameriketara, eta azkenik denok dakigun bezala frantsesa zen hizkuntza ofizial bakarra, instituzioen hizkuntza eta baita goi mailako klaseen hizkuntza ere. Orduan nire ikerketa aurrera eraman alizateko, nire kasuan ahozko lekukotasunetik gertua dauden baliabideak edo iturriak erabili ditut, kasu honetan gutunak, garaian idatzitako gutunak. Gutun gehienak emigranten gutunak dira, Ameriketara, Madrilera, Parisera edo Bordalera joandako emigrantenak, baina Zuberoan bertan gelditutako senideen edo beste pertsonen gutunak ere irakurri izan ditut, bai eta noski Lehen Mundu Gerran parte hartutako euskal soldado eta desertoren gutunak. Bi ondorio nagusi atera ditut nire azterketa hau egin ondoren. Lehena, kokatu behar gara egoera diglosiko baten baitan, esan nahi da hizkuntza bakoitzak funtzio ezberdinak zituela. Orduan, horren ondorioz hizkuntza bakoitzak erabilera eremu jakina izango du. Adibidez, euskara familiarteko edo lagunarteko komunikazioko hizkuntza zen eta esan beharra dago, bigarren ondorio nagusia da, erabilera eremu hoiek baldintzatzen zituztela faktore ezberdinak. Hala nola, pertsonaren gizarte klasea, idazlea eta igorlearen arteko harremana edo rola gizarte mailan, gutunan jorratutako gaiak, baita gutunan nondik bidalia zen. Adibidez, Bordaletik bidaltzen bazuten gutunak, naiz eta pertsona euskalduna izan eta euskara izan bere ama hizkuntza, seguru asko hizkuntza hori frantsesez idatzita egongo zen. Eskerrik asko. Ba, Itziak Uriartek emango digun itzaldi izango da neurofibroma MPNST progresioaren ikerkuntza induzituriko zelula ama pluripotenten ereduan oinarritutako sistema erabiliz. Eta presta dadila Teresa Carranza Fernandino. Egunon, ni Itziar Uriarte naiz, eta Bartzelonan egiten ari naiz doktoretza IGTP-ko minbizi hereditario taldean. Guk bat motako neurofibromatosia deitzen den gaixotasun arraroa ikasten ari gara. Gaixotasun hau hereditarioa da eta arraroa da. Eta gutxi gora bera, 3.000 pertsonetatik batek pairatzen du. Pertsona hauek ezaugarri asko dituzte, baina garrantzitsuenetariko bat neurofibromak dira. Eta hori dira, nerbion ondoan hasten diren tumore onbeherak, tumore onak.
gaixotasun hau jasaten duten 10%ek dituzten neurofibromak garatu eta tumore gaizto bihurtu daitezke. Eta horiek dira ingelesez hor jartzen duen MPNS-tiak. MPNS-tiak tratatzeko gaur egun dagoen gauza bakarra erresekzioa da. Hau da, fisikoki kentzea. Baina tumore gaiztoa da eta askotan beranduegi da, ze oso azkar egiten dute metastasia. Eta gaur egun behar handia dago tratamendu espezifiko eta eraginkor bat lortzea tumore hauentzat. Eta horretarako lehenengo pausuak tumore onberetatik tumore gaiztoetara dagoen progresia ondo ulertzea da. Eta jakin badakigu progresio horretan hiru gen espezifiko mutatuta daudela. Orduan gure helburua da hiru gen espezifiko hoien funtzioa eta garrantzia ulertzea progresio horretan. Eta horretarako zelula ereduak sortzen ari gara. Induzituriko zelula ama pluripotenteak edo IPS-ak erabiliz. Zelula amak dira eta bereziak dira. Kultibo, laborategian, zelula ama hauek edo zein gorputzeko zeluletara ezberdindu ditzakegu. Neuronak edo tagan zelulak edo muskulo zelulak. Eta mutazioak sortzeko hirugene horietan CRISPR-Cas9 teknologia erabiltzen ari gara. Hauek da, artasi molekularrak dira, DNA mozteko eta espezifikoki guk nahi ditugun geneak mutatzeko. Orduan, jakintza hau lort, orain arte egin duguna da modelo hau sortu, eta ja modelo hauek sortu ditugu. Eta orain modelo hauek erabiltzen ari gara jakintza hau eskuratzeko. Eta modu honetan, jakintza honekin, hauek dira, izango dira lehenengo pausuak, terapia eraginkor bat lortzeko gaixo hauek sendatzeko. Beraz, Teresa Carranza Fernandino eta itzaldia 3D inprimaketa eta elektro iratze bidez ekoitzitako kitina gelatina PVA aldamioak. Eskerrik asko. Barkatu. Eta hurrengo izlaria Uxue Olatz Azpiazu Iturbe izango da. Vale, eskerrik asko. Bueno, esan bezala, ni Teresa Carranza naiz, Bioma taldeko doktore gaia, eta, bueno, pixka bat azalduko dizuet, Bioma taldean zer egiten dugun. Hola, gainetik esan da, hondakinak erabiltzen ditugu, balio erantxiko produktuak sortzeko, eta, bueno, hola, ekonomia zirkularra bultzatzeko. Nere tesiaren ondinorakoak, biomaterialak erabiliz, 3D inprimeketa bidez prozesatzea da, eta hemendikan aldamioak sortzea eunen ingenieritza arlorako. Eta, bueno, gaur ekarri dizuetan lanak, abia puntu pixka desberdina dauka, fruta eulitik abiatzen gara, gaur egun arazo bat da fruta ekoizpenean, kultiboetan ondamendiak sortzen ditu, eta, bueno, honi eman zaion soluzio bat da, euli antzuak sortzea. Baina honek, hondakin bat sortzen du. Eta da, euli hauen pupa. Orduan gu pupa hau hartu dugu abia puntu bezala, eta hemendikan kitina erauzi dugu. Kitina da polisakarido bat, eta, bueno, kitina hau erauzita, kitina, erauzi genuen kitina hau, oso purtasuna handikoa zela ikusi genuen, eta orduan erabaki genuen txerri gelatinarekin nahastea. Eta hola, 3D inprimaketan, erabili genezaken tinta bat sortzea. Baina, bueno, sortu genuen aldamionek, ikusi genuen, naiz eta muku itxaskortasun propietate honak izan, porosidade falta zeukela. Orduan, erabaki genuen elektroiratze teknikarekin batera kombinatzea. Elektroiraketa da potentzial diferentzial batez, bueno, baten bidez sortzen dira nanozuntz batzuk, eta hauen karakteristika printzipalena da oso egitura porotxuak sortzen dituela, baina bi dimentsioetan bakarrik. Orduan, bi teknologiak elkartuz, 3D dimentsioetan sortzen ditugu aldamioak eta gaina oso porotxuak. Eta honetarako erabili genuen gelatina eta alkohol ponibinilikoa, EOPV-a. Eta, bueno, sortu genuen aldamio bat oso porotxua eta muku itxaskortasun propietateekin. Eta, bueno, ikusi genuen aberronek ze biobateragarritasuna zeugan, eta ebatzi genuen
euneko 70-eko aktibitate gainetik zegoela, eta beraz bio bateragarriak ziala. Eta honen aplikazio posible bat, ba, ikusi dugu izan daitekela zaurien sendapena. Eta egian pixka bat arraro ditzen zaizu, baina nahi ba ez duek gehiago jakin, posterra daukagu, pasat daitezta eta hitz egingo dugu. Eskerrik asko. Bueno, ba, Olatz Azpiazuren itzaldi izango da nanopartikulen sintesian zeharreko tamainaren neurketa denbora errealean. Eta presta dadila Jon Levi Otegui. Egunon, eta eskerrik asko, nire Olatz Azpiazu naiz, eta polimatetik nator. Polimaten, ba, izenak berak esaten duen bezala, polymeric materials, material polimerikoekin edo plastikoekin egiten dugu lan, eta gure departamentuan zehazki, sortu ditugu lateksak. Diala, plastikozati txiki-txikiak uretan dispertsatuta. Tardan, imaginatu, hartzen degula, ura, olioa, eta gaitzen degula xaboia, eta irabiatzen degula bizkor-bizkor. Hor sortuko dia, olio tanta batzuk, uretan banatuta, sakabanatuta, establak dianak. Baguk, olio horren tokian, jartzen duguna da, monomero izeneko konposatu bat, erreakzionatu ondoren plastikoak sortze dituna. Eta nik nire tesian, nanopat proiektu europararen barnean egiten ari naizenean, neurtze ditut plastiko txikitxo hauen tamainak denbora errealean. Eta horretarako erabiltzen ditut teknika desberdinak. Orduan, daude, teknika batzuk guk horretarako jolazen dugu argiakin. Eta argiak plastikoakin talka egitean erakusten duen joerarekin, ez? Orduan, guk hartzen baldin badugu latex bat, plastiko kantitate txikia dakana, ematen diogu laserrarekin, eta guk ikusi aldegu laserra inguru guztietan, ez? Honek esan nahi du, argiak plastiko zati bakarrarekin talkaitzen dula, desbideratzen dela eta ateratzen dela likidotik. Zer gertatzen da, plastiko kantitate handia hartzen badegu? Argia barrura sartzen dela, baina ez dela ateratzen. Zergatik? Talkaitzen dulako, plastiko zati batekin, desbideratzen dan momentuan, beste batekin, eta talka artean, zorabiatzen delako likido barnean kanpora atera gabe. Ordan, zela lortzen dugu, olako solio edukin altuetan, jakitea zela, ze tamaina dakagun, hartzen ditugu bizonda, eta zartze ditugu erreaktore barura, sintesia egiten ari garen tokian. Orduan, zonda batetik emitituko dugu argi bat, eta argi hau aziko da, plastiko zatitxoekin talkak egiten. Baina helduko da momentu bat, plastiko batekin ordez, bigarren zondarekin talka egingo duna, eta bigarren zonda izango da detektore bat. Orduan, ezagutuko dugu hasieran bota dugun argia eta ezagutuko dugu detektorera iritsi dena baita. Eta egongo dira biak banatuta, azkenean talka bakoitzean argiak indar galduko du. Orduan, desberdintasun hauek begiratuz, gai gara partikula tamainara iristeko. Eta honi buruzko zehaztasun gehiago, 39. posterrean. Eta hau zergatik da garrantzitsua? Ba, adibidez, guk hemen ikusten dugu pareta guztia, eta gure pareta guztian, edemengo dozen maitan, dago gainean, koutin bat, dela film bat, ezin deguna ikusi. Ba, partikula tamaina, nolakoa denaren arabera, lortu aldegu film hori jarraia izatea, edo tamaina ez badago ondo kontrolatzen, agertu aldia zuloak film horretan. Eta orduan ja, ezun bere zeregina beteko. Eskerrik asko. Jarraian, Jon Levi Otegik hitz egingo digu kakatokien eraginkortasuna ur satorra detektatzeko eta haren banaketaren patroiak deskribatzeko. Eta prestatzen joan dadila, Aimar Erkiaga Erkiaga. Beraz, nik aipatuko dizuet Euskal Herriko ornitorinkoaren detekzioari buruz. Beraz da gure ur satorra. Nahi bai mozu ikusi zuen mugikorretan zitsura duen. Obekiago izango da. beraz, lehenik eta behin Jorge González Estebanek eta kideek aurkitu duten materiala erabili dugu, 2018an argitatu zuten artikulu bat, horreri buruz. Eta azkenan da alfombra bat, 9 eurokoa, ematen duguna kakatoki artifizial bat egiteko. Beraz, guk nahi ginoen gure ikerketaren bitartez, sortu metodologia simple bat, jakitek detektatzeko ursatora aho oso batetan, eta
inkusteko bere banaketa urtean zer. Gure helburu nagusia zen jakitea zenbat denbora utzi behar zen kakatoki artifizial hori. Bigarren helburua zen urtean zer nola aldatzen zen bere erabilera. Eta azkenik, nahi ginoen ikusian gorotzek bazuten gorotza jartzea kakatoki batean, ean bazuena eragin bat bere erabileran. Beraz, gure maitzek erakutsi digute azkenean gorotzak jartzeak ez dute inungo funtziorik. Ez usatzailerik eta ez erakarrerik. Gero bigarren emaitza esanguratsua izan da urtean zehar ikusi dugun adakortasuna ez dela lotua izan meteorologiko fenomeno, no, muturiko meteorologiko fenomenoei. Adibidez, ukanginuen sikolako uorde bat gure ikerketa ere moan. Eta berri uorde bat izan zen adibidez joan den alarun batean txempeliko aldean. Erri urratxi piskatela eragin duduena. Eta ez du horako uordeak ez dute eragin ikukan kakatuken erabilean. Eta gure azken ondorioa izan da denbora tarte optimoena, dela zazpi eta hamaika eguneko tartea. Instalazioaren eta lehen garen ikuskatzearen artean. Aldiz, baditugu oraindik etorkizunari begira galdera batzuk, da banakoen jarrera, kaka artifizial horien horiei begira. Da azkenean, ean baden aldakortasun bat seksu eta adinaren arabera, edo ean individuo batek ber kakatokiak erabiliko dituen, edo beti aldatuko den bere kaka egiteko lekoa. Eta ara. Eta be, informazio gehiago nahi bozu berroi garen postuan. Eta hori. Orain Aimarkiagak hitz egingo digu, arroka, kiratsa eta altuerak. Klase borrokaren irudikapena Bong Joon-horen zineman, Parasite. Eta prestadadila Itziar de Miguel Romero. Bueno, ani Aimar naz, eta, bueno, zinema aztertzen dut, edo nire, ba, ikerketa lorra zinema da, eta galdetuko duzue, ba, ze zinema mota, nire, nire ikertzen dutena, egokorear zinema da, pixkatu rutirazunaz, eta, ba, bueno, zergatik egokorea. Esan behar daugat, pixkat, derrigortutako gai bat izan zala zikeran, gero bere xarma aurkitu gotzat. Baina, bueno, egokorearen kasuan, azkeneko urtietan oso garrantzitsu bihurtu da mundu mailan, datu batzu kontako dutu erazeuek ideia bat eitzeko. Adibidez, pasaren urtean mundu mailan eta Espainia mailan geizen entzun zan musika taldi egokorearra zan. Orain dela gutxi Oskarrak irabazioa zan pelikula nik gaur ikertu duten Parasite pelikula izan zan. Eta niko guan daugat orain dela urte batzu, ba, bueno, el juego del kalamarrek bere boom eukibala bientzan nire inguruan, ez? Eta egokorearen kasuan daukagu kaso oso berezi bat, zeren eta da herrialde bat, bueno, hogeigarren mende erditzik aurrera kapitalismo izaera oso argi bat hartzen da bena, eta kapitalismo honen ondorizoz bere herritarren gan dauko olako ondorizo nahiko negatibo batzuk. Gertatzen dena da, olako diru sartze handi bat lortzen dago herrizak, baina jente geizenak pobrezia estremo baten bizitzera iruten daube bai, ez? Beraz, 80garren hamarkadan sortzen da zinema olatu bat, bertako zinemagile garrantzitsuenetariko bat da Bong Joon-ho, eta zinemagile honek komunean daukezen elementuak diraz, ba, bueno, bertako herrialdeko giza egoera erakutzi eta kritikatzen da bela, ez? Azken finean daukolako jarrera edipiko bat, naiz eta euren gizarte edoren herrialdea gustatu, zuntzitu behar daren herrialde bat da, barriro eraikitzeko eta barriro modu edo leku sano batetan bizitzeko, ez? Eta hori erakusten dago Bong Joon-ho bere pelikula danetan ziar, nik kasu honetan, ba, bueno, olatu eduki daben pelikula ezagunen aukeratu dute kasu honetan ikergazten aurkezteko Parasite dana, Parasite Oskanen estrenatu zen, gero Oskarretan beuki genduen eta irabazi ban, eta nik lan honetan indoten eixan da, ba, bueno, Parasite analisi filmikoaren metodologiz erabiliz, ba, Parasito zen, Bong Joon-ho dauko zen elementu ezberdinak klase borroka irudikatzerako orduan aztertu doraz, ez? Lau elementu ira nagusi zena, gero posterrian irakurri izango dozu ez, interesaten basatzu ez, elementu bakoitza QR bitartez ipini dut zuen, nahi badozu ikusi pelikulako zatizak, ez dakitan ikusi dozuen pelikula, bestelan trailerra ipini dut zuet, behan ikustot nahiko interesgarrez da dela, eta bueno, ba, QR bitartez ikusi aldo zu, interaktu aldo zue,
Eta ondorioz modura, ba, bueno, ikusten dugu zelan bai zuzendarizak eta bai olatuko beste partaideak dauken ikuspuntua erabiliz, ba, saiatzen dizela bai mundu mailako eta bai herrialdeko egoera edo kapitalismoaren ondorio eskorrak aldatzen eta oneri irtenbideak emoten. Eta bueno, hori izan da aurkezpena. Itziar de Miguel Romero eta itzaldiaren izenburua Leishmaniasia, gaixotasun globala, tratamendurako hautagai berriak. Ai, da prestatu da ia. Amaia Rojo Sierra. Egunon, Itziar de Miguel naiz, farmaziako ikaslea eta gaur Nafarroako Unibertsitateko Tropikaleko Institutoan egiten ari den proiektu bat azaltzera nator. Bereziki izenburua dauka Leishmaniasia gaixotasun globala tratamendurako hautagai berriak. Leishmaniasia, Leishmania izeneko parasito batek eragindako gaixotasun bat da eta erleen antzeko intsektu batek transmititzen du. 20.000 kasu berri baino gehiago daude urtero eta 300.000 pertsona aurkitzen dira Leishmaniasia hartzeko arriskuan. Pertsonei eragiteaz gain, animalia desberdinei ere eragiten die, horien artean txakurrei, eta kalkulatzen da Euskadiko txakurren 1/5 eta Nafarroako txakurren 1/10 inguru Leishmaniasiaz kutsatuta daudela. Gaur egungo tratamenduek hainbat desabantaia dituzte, horien artean eraginkortasun baxua, koste handia eta eragiten duten toksikotasuna, eta horregatik garrantzitsua da tratamendu berriak bilatzea eta gaixotasun honek duen bilakaera ondo aztertzea. Hori dela eta proiektu honetan Nafarroako Albaitarien elkargo ofizialaren laguntzarekin disiplina anitzeko talde bat sortu dugu. Kimikari, biologo, albaitari eta farmazeutiko desberdinek parte hartzen dute talde honetan Nafarroan gaixotasunak duen bilakaera ondo aztertzeko. Horretaz gain, parasitoen aurkako hainbat peptido antimikrobiano, konposatu antimikrobiano frogatu ditugu, bereziki 48 eta 48P izena daukatenak, eta bi konposatuek maitza onak eman dituzte, batez ere 48 konposatua, gai izan bai da, parasito hauek izan ditzaketen forma desberdinak hiltzeko. Aipatutakoa kontuan izanik, etorkizunerako ditugun gure hiru ideia nagusiak, honakoak dira, lehenengoa proiektu hau Euskal Herri osora zabaltzeko asmoa daukagu, bigarrenik konposatu hauekin lanean jarraitu nahi dugu honen arte lotutako emaitzak balioztatzeko eta konposatu hauek dituzten konposatu hauek dituzten mekanismoak zeintzuk diren hobe ezagutzeko eta azkenik lankidetza talde honetan jarraitu nahi dugu lan egiten. Mila esker zuen arretagatik, galderaren bat baldin baduzue edo proiektu honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, 70. postuan egon gara posterrarekin. Eskerrik asko. Bueno, Amaia Rojok hitz egingo digu Sevillan finkatutako euskal merkatarien sare sozioekonomikoen ikerketaren garrantzia lehen globalizazioan. Eta prestadadia Irati Mendia García. Bueno, haupa, Amaia naiz. Eta, bueno, eskerrak ikergazteri. Eta, bueno, tesiari dagokionez, esan nire ikerketaren abia puntua dela, bueno, ba, historialariak nahiko ados dauden baieztapen batenetik abiatzen dela, hau da euskaldunak Sevillan 16. mendean talde bezala jardun zutela. Hau nahiko atipikoa da, ez euskaldunen talde izaera, baizik eta historialariak ados jartzea zerbaitetan. Eta beraz, bueno, izan ere Sevillari buruz, merkataritzari buruz edo aro berriari buruz dauden eskuliburu artikulu eta barrek, ba, guztiek euskaldunen talde izaera hau aztertzen dute edo bueno, aipatzen dute. Ordea taldea nortzuek osatzez duten, zertan datzan, nola harremantzen ziren, edo talde bezala jarduteak zer onura ematen zieten, ba, ikertzeke dago oraindik, eta hori da, bueno, ba, hor nabilen bueno, ba, asuntoan, ez? Horregaitik, bueno, hainbat ondorio ekarri dizkizuet, labur esateko, lehenengoa da, bueno, errezena, euskaldunak talde bezala jardun zutela, ba, baiestapen hori egia dela, euskaldunen artean oso harreman sare trinkoak eraiki zituzten, oso harremanduta zeuden eta elkarren artean
askotariko harremanak uztartzen dituzten, ez? Ez bakarrik plano ekonomiko batean, hau da, negozioak elkarren artean egiteko joera, baizik eta familia erakundetik, hau da, familiak eratzeko, familiak elkartzeko joera handia zuten, elkarrezkontzen ziren, eta beraz, ba, negozioak eta familia uztartu egiten ziren. Era berean, esan bezala, talde bezala jarduteak ere onura batzuk ematen zizkien, eta bueno, ba, hiru mosketarien antzera, ba, baten ona, guztion ona izango zen, edo horrela funtzionatzen zuen, eta arduan taldeko baten igoera sozial edo ekonomikoak, ba, guztiei positiboki eragiten zien. Bukatzeko, historiarako harremansaren ikerketaren aldarrikapena egin nahi dut, harremansareak oraindik ikertzeko, ikertzeko asko gelditzen delako, gutxi gaudelako hortan, eta gainera ere oso esparru interesgarria delako, batez ere antropologiatik ere, eta historia eta antropologia batzeko, eta elkarlan egiteko oso elementu garrantzitsua direlako. Eta ja, labur-labur, ere esan, harreman sozialak ikertzen baditugu ere, kontutan eduki behar dugula, hauek ez direla zurrunak, kasu askotan ez direla logikoak, eta eraikitzen diren bezala, deseraiki egiten dira, eta normalean, ba, pasio, bulkada, emozio, afektu, gorroto, edo bestelako elementuengatik ere eraikitzen direla, beraz, ez da dena gauza logiko bat izan behar, eta askotan aurkitzen duguna da, ba, askoz ere gauza impulsiboagoak eta emozionalagoak. Beraz, hori da, nik ikertzeko oraindik asko daukadana. Mila esker. Irati Mendia Gartziak, modelizazioa aurrera pausu tren ibilgailuen esekidura eredu itzaldia emango digu eta prestatu daia Sara Rubio Murillo. Kaixo, egun ondan hori, Irati Mendia Gartzia naiz, Nafarra Unibertsitateko doktore gaia, zehazki teknun ingenieritza eskolakoa, eta beno, badakizue gaur egun edozein tren komerzializatzeko edo hemen gu ibilializateko saiakuntza ezberdinak egin behar direla. Egun gehiengoak fisikoak egiten dira. Batzuk kafen adibidez bertan saiakuntza estatikoak edo dinamikoak munduan zehar dauden errai ezberdinetatik. Horrek kostu ekonomikoa eta denbora izugarri igotzen du, areagotzen du. Hortaz, etorkizuna homologazio virtuala da. Zer esan nahi du homologazio virtuala? Ba, ordenagailuan trenaren eredu biki bat sortzea eta saiatzea. Eta arduan balioztatzea etorkizunean trena ongi ibiliko dela, segurtasun maila beteko duela, konforta bermatuko duela, eta hori guztia. Horrek zer eskatzen du, eredu horiek, biki virtual hori, ongi zehatza izatea, fisika guztia barnean hartzea, eta trena osatzen duten elementu guztiak ongi modelizatzea. Bale? Orduan, hau da trena, bale? Eske uste nukela txikigoa izango zala eta arduin prismatikoak ere karri barren izkizu, baina barkatu. Gero bestela, 57. garrenea etorri eta ikusiko beste. Baina, bueno, hau trena, denok ezagutzen dugu. Goran, bidaiarion kaxa. Beran, egoten dira gurpilak eta bojia. Eta hor erdian, egoten dira globo batzu, hau ere txikia da. Baina, bueno, tren ibilgailuetan diametronetako globo batzuk egoten dira, kautxoz eginak, zuntzez irmotuak, airea barnuan sartuz, eta ateraz, puztuz edo txikituz, vibrazioak xurgatzeko gai dira. Orduan gu erosoago jutzen gira. Orduan nire tesia hemen guztian zer? Ba, nire gaia izan da, esekidura sistema honen eredu virtual, bueno, biki virtual bat sortzea. Horretarako zatika joan gara. Lehenengo bat, artearen egoerarekin, modelizatze teknikak ikusi ditugu. Bestetik, materiala aztertu dugu. Kautxa oso material berezia da, eta gainera zuntzako alditu areta gehiago, orduan hori aztertu eta eredu batzu kalibratu dira. Ondoren, ez bakarrik auspoa, gero hodi batekin konektatuak egon ohi dira, eta deposito bat izan onda. Orduan, hemen erditik, airea bora eta bera da bilena, ere ereduak barreratu beharra zeukan. Eta ikusten dezago, globo bat bezalakoa da. Orduan, ustu egin daiteke. Orduan, tren nibilgailuek adibadez, larri aldietako marguki bat izaten dute hemen azpian, serian jarrita, hau desintxatzen denean, gutxienez estaziora iristeko. Vale? Orduan, nire lanean hori zatika, elementu bakoitza, pausoz pauso, aztertu nahi egin da, era horretan, gutxienaka homologazio virtualen urratxo bat emateko. Laizter telebitzetan entzuko dezue, nire proiektuarekin, horrenik ez baino,
trenen bat abian seksualki homologatuko dela. Horretan gogoratu, bale? Bueno, Sara Rubio hitz egingo digu petrolio eta bioiturrietatik eratorritako monomeroen konparaketa estaldura jasangarrien garapenerako. Eta presta dadila Paula Ontabilla Gutierrez. Kaixo guztioi, nire izena Sara da eta lehenengo urteko tesi ikaslea naiz Euskal Herriko Unibertsitatean. Nire tesia Europar Batasuneko proiektu baten barnean dago eta bere izena Natursi da. Eta orain azalduko dizuet pixkat proiektu honetan egiten ari garena. Orduan, entzun izango zenuten bezala, Europar Batasunak 2050 urterako berotegi efektuko gaseen emisioak erabat gelditu nahi ditu. Helburu hori lortzeko, ba gure esku dauden iturri berriztagarri guztiak aprobetxatu behar ditugu. Kontuan izan da, lurrazalaren 1961 urez estalirik dagoela, ba hau aprobetxatu daitekeen eremu bat izan daiteke energia berdea lortzeko. Orduan, proiektu honek proposatzen duena da, itsasertzean plaka fotovoltaiko flotanteak ipintzea, zementuzko azpiegiturak ere erabiliz eta naturan inspiratutako diseinu bat erabiliz. Baina Natursi PV-ren proiektuaren helburua ez da bakarrik energia berdea lortzea, baizik eta energia hori lortzeko erabiltzen diren materialak eta prozesuak ere berrizagarriak eta jasangarriak izatea ere. Baina jakingo, bueno, imaginatu dezakezuten bezala, itsasoa ez da ingurune onena materialen iraupenerako. Itsasoan eguzkiak, mikroorganismoen presentzia, gasitasunak, materialak kaltetzen ditu eta beraien bizitza mozten du. Orduan, zer egin dezakegu material hauen iraupena luzatzeko, ba, estaldurak erabiltzea. Eta hau da, ba, nire papera proiektu handi honetan. Arazoa da, gaur egun merkatuan dauden estaldurak konposatu toksikoak, disolbatzaileak eta metalastunak daramatela beraien formulazioetan. Orduan, hau kaltegarria da itsasoarentzat, itsasoan dauden izaki biziduenentzat eta ingurumen osoarentzat. Orduan, nire erronka tesi honetan da estaldura jasangarriagoak garatzea. Horretarako jatorri berriztagarriko polimeroak aztertzen ari gara eta uretan oinarritutako estaldurak produzitzen ari gea. Jakin nahi baduzute gehiago, ba, lan egiten ari naizen polimeroekin eta bar, ba, gerturatu zaitezkete 78. postura eta bakarrik esan, ba, jatorri berriztagarriko polimeroek, bueno, pues hori, eskerrik asko. Urrengo itzaldia, Paula Ontalbilla Gutierrez emango digu, izenburua osasun arloko entitate izendunen etiketatzea eta prestatu dadila Ainhoa Maiz Iginitz. Kaixo denoi, ni Paula Ontalbilla naiz, informatika ingenieritzako ikaslea eta hizkuntzaren prozesamendua lantzen duen izataldearekin etorri naiz. Bueno, ba, ziurazki hemengo gehienak medikuaren era joan zarete eta honek nosbait txosten mediko bat eman dizuen on dituzuen gaizotasunak edota egin behar dizkizuten probak edo hartu behar dituzun botikak agertzen diren. Eta seguruenik ez duzue txosten horretan jartzen duen ulertzen. Ba, ze adibidez, medikuaren era joaten zarete eta txosten honetan jartzen du. Persistent oral mucosal lesions preceding diagnosis of Crohn's disease and primary sclerosing cholangitis. Euskera izango litzatekena. Ahozko mukosaren lesio iraunkorrak Crohn gaizotasuna eta cholangitis esklerosante primarioa diagnostikatu aurretik. Bueno, hemengo hienok ez dugu ezer ulertu eta ez dakigu ez da ze gaizotasun edo sintoma agertzen diren. Adibidez, cholangitis esklerosante primarioa zer da, gaizotasun bat edo sintoma bat.
Bueno, ba, honen aurrean nire sistema dago, nire sistemak adimen artifiziala, zehazki hizkuntza deep learningeko metodoak erabiltzen ditu, eta ba, testu medikoetan, ala nola ba, testu klinikoetan, txosten medikoetan, biomedikuntzako testuetan, ba, gaixotasunak, sintomak, gorputzatalak eta dena delakoak identifikatzen ditu, eta hori guztia gutxi balitz ba, Wikipediarekin lotzen du. Honen helburua azken finean da, ba, adibidez, txosten mediko baten aurrean, bertan agertzen diren terminoak identifikatzea, eta gaizotasun edo sintomen aurrean ba, zelantzak izatekotan, Wikipedian bilatzeko aukera izatea, ba, adibidez, kolangitis esklerosante primarioa gaizotasuna gaizotasun bat da, eta ba, honen inguruan gehiago nahi izatekotan, ba, Wikipedian bilatu ahal izateko. Eta, bueno, egongo naiz 72. postuan eta gehiago nahi izatekotan ba, bertatik pasa eta espero interesgarri iruditzea. Eurrengoa Ainhoa Maiz Higinitz izango da eta beritzaldiaren izenburua da polimeroak sortzeko behar diren molekulen sintesia neurrira egindako biokatalizatzaileak erabiliz. Eta prestadadia Maitane Serrano Omurgia. Kaixo, nire izena Ainhoa da, eta nik polimerioen sintesian egiten dut tesia. Horretarako bi ikerketa talderen artean egiten ari naiz tesia, horietako bat biomagune eta bestea polimaten dago, eta nire tesiaren helburu nagusia da polimeroak era jasangarriago batean egiteko bide bat bilatzea eta era kontrolatu batean. Beraz, horretarako nire tesiak bi zati ditu, lehenengoa biomagunen egiten dut entzimak erabiliz, entzimak proteina zati batzuk dira reakzioak katalizatu ditzazketenak, beraz horretarako egiten dugu ba, hori bakterioak hasi, betatik entzimak lortzen ditugu, eta hauek estabilitatea handia ez dutenez, saiatzen gara estabilitatea igotzen soporte batzuk erabiliz. Beraz, soporte horietara erreakzionatzen ditugu, eta ondoren hauek erabiltzen ditugu erreakzioak egiteko. Entzima hauek oso espezifikoak dira, beraz, produktu oso espezifikoak ematen dituzte, eta nire kasuan, oso nire lortzen dudan produktua enantiopurua da, beraz, hau polimerotarako interesgarria izan daitekenez, ari gara molekula hau saiatzen polimerizatzen. Polimeroa lortzeko egin behar dena da, molekula honek beraien artean erreakzionatzen joan behar dute kate bat osatu arte. Beraz, nire molekula hau katalizatzaile ezberdinekin probatzen ari naiz erreakzio hori gertatzeko, eta batzuetan ba, dituzten taldeen gaitik hau gertatzea ez denez erraxa, ba, polimero, osea, monomero hori edo molekula hori eraldatzen ari naiz kimika organikoa erabiliz, gero polimerizatu al izateko. Okerrez bali manago, QR berri bat jarri dute orain, beraz hartu segundu batzuk. Hortarako. Eta hurrengo mikro hitzaldia Maitane Serrano Murgiak emango digu. Eta izenburua Omega iruen propietate onuragarriak alkolak nerabezaroan eragiten dituen kalteak berreskuratzeko C47BL6J xagu harretan. Eta prestatzeko. Eta prestatzen junta dira Itziar Insua Castellanos. Kaixo, ni Maitane Serrano naiz eta neurozientzietako doktoregoa egiten dut. Nire tesian omega iruen propietateak aztertzen ditut alkolak nera bezaroan eragiten dituen kalteak berreskuratzeko. Jakingo duzuenez alkolak kalte ugari sortzen ditu. Eta berezikin nera bezaroan garapen garaia denez oraindik kalte horiek larriagoak izan daitezkelako. Neurozientzietako masterra egiten dudanez, kalte horien guztien artean ni fokalizatu egin naiz hipokampoan eta zehazki hipokampoko sistema endokanabinoidean. Hipokampoa memoria eta emozioekin lotuta dagoen garuneko atal bat da eta sistema endokanabinoidea
nervio sistema zentralaren garapenean eta kanpo naiz barne ingurumeneko estimuluen erantzunean parte hartzen duen neuromodulazio sistema da. Eta oso garrantzitsua da hipokampoan parte hartzen duelako memoriaren sorkuntzan. Orduan, neuronetan dauden endokanabinoide sistemako hartzaileek eta hartzaile horietara lotzen diren molekulek ba memoria sortzen dute. Eta gure laborategian frogatu izan da alkola edateak endokanabinoide sistema, hipokampoko endokanabinoide sistema kaltetzen duela eta endokanabinoide sistema kaltetuta ba memoria kaltetzen duela. Eta zergatik kalte hauek berreskuratzeko omega 3a? Ba, omega 3a badira gantz edo lipido batzuk esentzialak direna. Hau da, dietaren bitartez bere ganatu behar ditugu gure gorputza ez delako gai horiek sortzeko. Omega 3 guztien artean aipatzekoa da DHA izeneko omega 3 mota bat, ze garuenean dagoen lipidorik ohikoena da eta neuronen mintzak sortzen ditu. Orduan, frogatu eginda alkolak DHA-ren mailak jaisten dituela. Eta beraz, DHA-rik ez baldin badago, ba beste gantz batzuek sortuko dituzte neuronen mintzak. Baina horrek, neuronen kitzikakortasunean eta neurona mintzari lotutako hartzaileen eta beste proteina batzuen funtzioak aldaraziko ditu. Orduan, pentsatu egin dugu, ba hori, omega 3an aberastutako dieta batek kalte horiek guztiak berreskuratu ditzazkeela. Eta jakin nahi baldin baduzue ba ze teknika erabiltzen ditudan guztia hau frogatzeko eta zenolako emaitzak lortu ditudan, etorri 13. posterrera. Eskerrik asko. Orain Itziarrin zuaren txanda da eta bere hitzaldiaren zenburua da botikaz betetako hidrogelen 3D inprimaketa. Erreologia inprimatze baldintzen harremana. Eta prestadia Mireia Sainz Mentxon. Bakaixo egunon, Itziar naiz. Erreologia eta fabrikazio gehigarriko doktore gaia eta nire lana aurkeztuko dizuet. Bale, ba, lehenengo gauza lan honetan hiru fabrikazio ezberdin egin ditugu, hiru formulazio ezberdin, bata botika gabekoa, bigarrena botika baino honen disolbagarritasun mugatik behera dagoen formulazioa izan da, eta azkenekoa disolbagarritasun mugatik gora daukan formulazioa da. Hau da, kargak ditugu formulazio honetan. Kargak azkenean botika ez disolbatua da, hortaz botika edo polbo multzo bat izango litzateke formulazioaren barruan. Zertarako egin ditugu formulazio hauek? 3D fabrikazioa erabiltzen pilulak lortu ditugu. Eta zegin dugu, erreologiako arloan nagoenez, erreologia materiaren fluxua eta deformazioa ikertzen duen zientziaren arloa da, eta honen karakterizazioa erabiltzen simulazio bat egin dugu fabrikazio hauek edo formulazio berri hauek imprimatze parametro optimoak ikusteko. Horretarako alde batetik hasi gera formulazio hauen optimizazio manual bat egiten eta inprimatze parametro oberenak lortzen eta beste aldetik parametro berdinak atera ditugu simulazio bat erabiltzen horrela simulazioaren egokitasuna ona den edo ez ikusteko. Zein den simulazio honen onura edo hobekuntza? Ondo erabiltzen baditugu simulazio hauek formulazio berrien parametro optimoak jakin ditzazkegu hasieratik, iragan ditzazkegu. Eta atera ditugun ondorio garrantzitsuenak botika hidrogel hauetan sartuta ez dela fluxua murrizten, baita hidrogel hauen propietate biskolastikoak hobetzen dira botika hauek barruan jasota, eta azkenik hidrogelaren berreskurapena azkenean 3D impresioan materiala pita batetik atera behar da eta honen 3D sarea puskatzen da eta berreskuratzen da. Berreskurapen hau botika barruan egonda hobea da. Eta azkenik esan baita simulazio hau ez da balore errealekin bat egiten, ez du bat egiten, baino atera ditugun joerak zentzua daukate, hortaz honen simulazio hauen modelizazioa eta sistematizazioa geroz eta hurbilago
gaudela esan genezake. Eta galderarik badaukazute gero posterran egongo naiz, hortik ibiltzen, eta ni bazute etorri arazorik gabe preste egongo naizelako zuen galderei aurre egiteko. Mi esker. Urrengo hitzaldia Mireia Sainz Mentxonek emango digu, eta izenburua silizezko nanopartikulen egituraren analisia espektroskopia infragorrien bidez. Eta urrengo hitzaldia izango da Irantzu Bergara Luisena, hundaia prestatza. Kaixo, egunon, ni Mireia naiz, eta EHUko fizika saileko doktore gaia naiz. Eta oraingoan, ba, nire proiektutxo hau presentatuko dizuet. Beira, denok ezagutzen dugun materiala da, edo zentokutan dago, eta gizartean orokorrean lepo erabiltzen da. Eta beira, silizez osatuta dago. Silizea molekula bat da, zeinaren zentroan silizio atoma bat dugun, eta lau oksigeno atomoz inguratzen den. Silizea, molekula hauek haien artean lotzen dira, eta lotura motaren arabera, eta lotura kopuruaren arabera, gure beira modu batera edo bestera kristalizatuko da, bioaktibitatea izango du edo ez, eta beira gutxiago edo gehiago iraungo digu. Horregatik, zientzian eta teknologian, edo industrian ere bai, oso garrantzitsua da lotura hauen inguruko informazio kuantitatiboa lortzea. Nik zehazki ez dut lan egiten guztiek ezagutzen dugun beirarekin, baizik eta beirazko nanopartikulekin. Hau da, esferatxo oso txikiak. Ta eraberdinean, ba, informazio kuantitatibo hau beharrezkoa da. Informazio hau lortzeko ordea, behar dian esperimentuak oso konplexuak dira, jende espezializatua behar da, eta hortaz garestiak dira. Eta hortaz nahiko zailak dira aurrera eramateko. Tanik, proiektu honen bitartez presentatzen dudana, metodologia berria da, emaitza berdinetara iristeko. Metodologia simpleagoa, esperimentu errexagoak erabiltzen dira, eta edatuagoak daudenak, eta ez dutenak espezializazio bat behar, eta modelo fisiko eta matematiko batzuk aplikatzen ditut. Modu honetan lortzen ditugun emaitzak, ba esperimentu konplexuenekin lortzen direnekin bateragarriak dira, eta hortaz ba aukera ematen diegu ikerketa taldei ikerkuntza honetan aritzekotan ba silizezko egitura modu errezagoan ikertzeko. Ta hau izan da guztia, espero ulertu izana, eta galderarik izatekotan etorri 87. postura. Bueno, jarraian Irantzu Bergara Luis izango dugu antibiotikoen kutsadura ingurunean, transferentzia elikudura katean zehar eta presta dadila Peio Manterola Pabo. Bueno, eskerrik asko aurkezpenagatik. Antibiotikoen etengabeko erabilpenaren ondorioz, ba, gaur egun nonahi aurkitzen dira ingurumenean. Eta antibiotiko hondakin horiek ba, presioa eragiten dute resistentzian sorrerarako. Hori dela eta ba, lan honetan antibiotikoak kuantifikatzeko metodo analitikoak garatu ditugu, ba, bai animalia jatorriko zimaurrean, lurzoru kompost nahazteetan, zizarean eta zenbait barazki eta landaretan ere. Eta behin metodo horiek garatuta, ba, lagin errealen analizirako aplikatu dira. Lan honetan ikertu edo analizatu diren lagin desberdinetan, naiz eta kontzentrazio txikietan izan antibiotikoak detektatu ditugu. Konkretuki zenbait tetraziklina, sulfonamida eta fluorokinolona. Ta hauek dira beltzaintzan gehien erabiltzen diren antibiotikoak eta gainera munduko osasun erakundeak azpimarratu dituenak giza osasunari begira. Horretaz gain ikusi dugu zizareak kutsatutako lurzoruetan hasiz gero hauek 14 eguneko epean antibiotikoak metatzeko gai direla. Hori dela eta ba, antibiotikoen transferentzia ikusi da bai zorutik edo zimaurretik zorura zein zorutik bertan hasten diren landaretara eta baita ba, bertan bizi diren animalietara. Beraz, elikadura katean sartzen dira.
Horretaz gain, behin zorura izurtzen direla, ba, antibiotikoek jasaten duten degradazioa ikasina izan dugu. Eta horretarako erabili dugu, ba, abeltzaintzan askotan erabiltzen den oxitetraziklina. Eta ikusi dugu, ba, hilabete baten ostean, ba, hiru degradazio produktu sortzen direla nagusiki zoruan. Eta horretaz gain, saiatu gara ere antibiotikoak uretan detektatzen. Eta horretarako, ba, zigara metodoak garatzen, estuarioko urak, arestegietako urak eta itsasoko urak analizatzeko. Eta momentu honetan, ba, zenbait mikroerauzketa saiatzen, edo zenbait mikroerauzketa teknika desberdin optimizatzen gaude, ba, antibiotikoak oso kontzentrazio basuetan detektatu ahal izateko. Eta bueno, ba, azkenik gustatuko litzaidake azpimarratzea, ba, ingurumenean aurkitzen ditugun kutsatzaileak, antibiotikoak barne, ba, bertan bizi edo azten diren animalia eta landaretan aldaketak eragiten dituztela, eta ondorioz, ba, giza osasuna kaltetzeko ere arriskua ematen dela elikadura medio. Beraz, ba, garrantzizkoa da ildo honetan ikertzen jarraitzea, ba, nolabaiteko osasun bateratua bermatze duten estrategiak diseinatzeko. Ba, bueno, nien buruz jakin mina baldin ba daukazue, ba, 102. posterrean egongo naiz. Oskarraian, Peio Mantero Lapagok, ideologia Elbira Zipitriaren pentsamendu eta praxi pedagogikoan Euskal Etxe Eskolako ikasleen lanen analisia. Eta joan daia prestatzen, Pablo González. Dauzunean? Bai. Asko naiz. Vale. Bueno, Peio Mantero lan naiz, hezkuntzaren historian doktore gaia, eta, bueno, doktore tesirako eskola kuadernoak ari gara analizatzen, zehazki frankismoko eskola kuadernoak, eta gaur, bueno, Elbira Zipitriaren, bueno, pentsamendu pedagogikoan zegoen ideologia zuei transmititzera edo etorri naiz. Ez? Eta eskola koderno horietan ageri dena pixka bat, bueno, gaingiroki bada ere, zoi azaltzera. Bueno, eskola kodernoak hartu eta lehenen da bizi, bueno, segituan ikusten da, bueno, komponente ideologikoa edo handia dela, eta adibidez ikusten dira, ba, alor ezberdinetan, ez? Hizkuntzari dagokionean, Elbira Zipitria euskal zalea zan, Euskal Etxe Eskolen sortzailea hain zuzen ere, eta baina erabiltzen zuen hizkuntza, bueno, ikusten dira neologismo sabindarraren o aranizaren, bueno, kutxoa ikusten da, gipuzkeraren erabilera, baina halaber gaztelania eta frantsesa erdarak erabiltzera behartuta ikusitzen legearen ondorioz, ez? Gero ideologia, bueno, territoriala edo lurraldeari dagokionean ere ematen dira zantzu, bueno, berezi batzuk. Xabiertxo testu liburu erabiltzen zuen asko, eta, bueno, Xabiertxo horretan Euskal Herria deituak Xabiertxo gondala jartzen zuen beste komunitate autonomo batzuekin egiten batzuen muga, ba ez, bere kasuan zerekin, Frantziarekin eta Espainiarekin egiten zuen, eta Frantzia eta Espainiaren arteko muga etzen gai Euskal Herria bakitzeko, Baxe Nafarro eta Nafarroa garaia, bueno, batera zehazten zirelako bertan, ez? Ideologika politikoari dagokionez, ba, bueno, emakume abertzaleen batzako kidea zen, Eusko Alderdi Jeltzalearen bueno, emakumeen batzordea, eta esan dugu, ez, ideologia, bueno, tradizionalista eta nazionalista oso presente zegoela bere kuadernetan, ez? Hor Sabino Araneri, Agirreri omenaldiak egiten zizkieten umeek beraien kuadernetan, bestalde, bueno, jeltzaleen ereserkia, baina gipuzkeraz, bizkaieraz beharrean dago gordeta, eta bestein bat, bueno, zantzu ere aurkitzen dira, horri dagokionez, adibidez, oinordekotza da euskaldun egiten duena, Xabierri, Francisco Xabierri egindako omenaldi batean ondo ageri da, eta ez da euskara hain beste garrantzi duena. Eta, bueno, hori xe, informazio bere geagorako 41.
Orain Pablo Gonzalezek hitz egingo digu Nafarroako aretxea izendapenean gizendutako animalien ongizatea. Elikadura konbentzionala versus azpiproduktu vegetalak. Eta presta dadila Maialen Otegi Oiarzabal. Vale, eskerrik asko lehenbailen. Bueno, ingenieritza agronomikoaren masterra ikaslea naiz Iruñan. Eta bueno, ikerketa honetan Nafarroako aretxea izendapenaren ekoiztutako Piriniar arrasako txekorren ongizatea ebaluatzea gizendegi komertzial batean zen helburua. Orduan ikerketa honen abia puntua edo motivazioa zen Nafarroan industria oso handia dago elikaien inguruan. Orduan hondakin asko sortzen direnez, 120.000 eta 140.000 tonelada urtekoak, eta hau Baskalen gaien presioa igota Ukrainiako eta Rusiaren eztabaida sortuta, erabaki genuen bi elikagaien konparazioa egitea txekorren gizatean. Orduan, bi elikadurak izan zen lehenbailen pentsu eta lastoan oinarritutako kontrol dieta bat eta bestea azpiproduktu vegetalen oinarritutakoa. Orduan, 24 txekorren erabili genuen, 4 talde osatutak eta 6 animali zeunden talde bakoitzean. Orduan, bi kontrol eta beste bi azpiproduktu elikagaiak hartu zituzten, eta Welfare Quality Assessment Protocol for Cattle izan zen metodoa ongi izatea ebaluatzeko. Orduan, 4 printzipiotan oinarritzen da, eta da elikadura ona, ingurumen egokia, osasun ona, eta jokabide egokia. Orduan, ondoriotza izan zen, ongizatea egokia izaten zela, hartzen zuten pentsu mota edo zein zela ere. Orduan, hau irekitzen du ate bat azpiproduktu vegetalen elikagaia pentsoak edo animaletan erabiltzeko, eta hau ekonomia zirkularren adibide oso on bat da, eta gainera oso alternatiba ona da pintxo konbentzionalak aldatzeko, eta askoz merkeagoa eta sektoren eta kontsumetzaileen egungo beharrekin bat egiten du. Eta bueno, eskerrik asko entzuteagatik, eta hau izan da nire aurkezpena. Urrengo hizlaria Maialen Otegi Oiarzabal izango da, eta izenburua Xaguak, Arkakusoak eta Ipurtargiak Mariasun Landaren pertsonaien bilakaera genero ikuspuntutik. Eta prestatu daia Aritz Lapazaran Bidezabal. Dauzunean? Bai. Izenburuan esaten den bezala, nik Mariasun Landaren zenbait horra ikertu ditut genero ikuspuntutik, eta ezagutzen ez duzuen ontzat, Mariasun Landa Euskal Aurre eta Gazte Literaturako idazle bat da, sari eta errekonozimendu ugari jaso ditu, eta gainera bere obrak 10 hizkuntza baino gehiagotara itzuli dira. Eta nire ikerketaren helburuak bi izan ziren, lehenik orokorrean bere obretan zein genero estereotipo azaltzen diren ikustea, eta bigarrenik urte produkzio oso luze izan duen ez Mariasunek, genero estereotipo hiek zer nolako bilakara eduki duten ikustea. Hau egin alizateko 8 obra hautatu dira, alde batetik 80. Eta 90. hamarkadako 4 obra, eta 2010 geroztik idatzitako beste 4 obra. Maitzak oso argiak izan dira, eta esanguratsuenak hiru direla esango nuke. Lehena, gehienak pertsonaia femeninoak direla, aurre eta gazte literaturan orokorrean gertatzen denaren kontrakoa. Deskribapenetan berriz, fisikoki, bai pertsonaia maskulino zein femeninoak indartsu eta edergixea azaltzen direla, eta psikologikoki berriz maskulino sentikorrak areagotzen ari direla pixkanaka, eta femeninoak berriz autonomo, aktibo, azkar eta ausardixea azaltzen direla. Gainera, simbologia aldetik ere geroz eta
objektu simboliko gutxiago ikusi daitezke, beraz, ezin dira gaur egun lotu ez femeninotasunarekin, ez eta maskulinotasunarekin ere. Eta, ba, ondorio gisa ikusi dugu Maria Xunlandaren obretan, garai bereko obretan, baino estereotipo gutxiago daudela, gainera, bilakaera positibo bat eduki duela eta estereotipoak baztertzen joan dela, eta gainera, emakumeetan eskatilei ematen diela hotxa pertsonaien bidez. Hori bai, maitzak xetasun gehiagoz ditut posterean idatzita, orduan, interesa duena pasada dila 48. Postutik. Bueno, Aritz La Pasaran Bidezabal eta bere aurkezpenaren titulua mikroplastikoen karakterizazio kimikoa eta morfologikoa. Sopelakoa Atxiribil Hondartzako kasua. Eta prestadia Maitane Martinez Egiluz. Kaixo denai, ni Aritz naiz eta Sopelako Atxiribil Hondartzan bildu genituen mikroplastikoei buruz hitz egingo dizuet. Urtero hondakin plastiko ugari isurtzen dira gure ozeanoetara eta mendeetan iraun dezakean. Mikroplastikoak 100 nanometro eta 5 milimetro arteko tamaina duten plastikoak dira. Eta izaera kimikoaren, hau da polimero motaren, eta izaera fisikoaren, tamainaren, formaren eta kolorearen arabera sailkatu ohi dira. Beraien arrisku ekotoxikologikoa dela eta garrantzi handikoa bihurtu da beraien kuantifikazioa eta karakterizazioa egitea kostaldeko ingurunetan. Gu Sopelako Atxiribil Hondartzan izan ginen, 4 ikertzaile jun ginen da 2 ordutan eskuz mikroplastikoak hartu genituen, itxaskorak utzitako lerroari jarraituz, karakterizazio fisikoa eta morfologikoa egiteko. Eta ondoren laborategira eraman genituen, da karakterizazio kimikoa infragorri eta Raman espektroskopioarekin egin genuen, da karakterizazio fisikoa eridagokionez kolorea eta formaren arabera sailkatu genituen. Guztira 402 mikroplastiko batu genituen, eta beraien 180 polietilenozkoak ziren, 115 polipropilenozkoak eta proportzio txikiagoan poliestirenozkoak. Formari dagokionez ia guztiak pelet formako mikroplastikoak ziren eta oso proportzio txikian zatiak eta bitz edo aparrak. Eta azkenik koloreari dagokionez 165 zuriak ziren, 125 beltzak eta 110 beste kolore batzuetakoak. Oinarrizko ikerketa honetatik hainbat ondorio atera genituen. Mikroplastikoen presentzia hondartzetan agerikoa izan zen, hain denbora tarte laburrean bildutako kopuru altuagatik. Bakarrik polietilenozko, polipropilenozko eta poliestirenozkoak aurkitu genituen, horrek erakusten du beste motatako plastikoak itsas ondoan metatzen ari direla. Eta hondartzetako mikroplastikoek gehien-gehienean hiru ezaugarri betetzen dituzte. Polietilenozkoak dira, pelet formakoak eta zuriak. Horrez gain, datu horiek beste ikerketa batzuen datuekin konparatu genituen, eta ikusi genuen datua emaitzak desberdinak zirela. Horrek esan nahiko luke hondartzagatetik bestera mikroplastiko hauen ezaugarriak aldatu egiten direla, edo laginketa metodoaren arabera emaitzak aldatu egiten direla. Maitane Martinez Egiluz, eta izenburua sexuaren eragina Parkinsonen gaixotasunaren lehenengo faseetan, adierazpen ez motorretan, eta ikasketa automatikoan oinarrituta. Eta prestatzen joan daia Miren Aiet Otero. Neuzunean? Kaixo guztioi, nire izena Maitane da, eta informatika fakultatean doktoretza egiten ari naiz. Ikerketa honetan, ikasketa automatikoan eta adierazpen ez motorretan, oinarritu gara sexuaren eragina Parkinsonaren gaixotasunaren lehen fasetan aztertzeko. Parkinson gaixotasunaren adierazpen ezagunenak mugimenduarekin zerikusiak dutenak izan arren, jakina da
adierazpen ez motorrak lehenago agertu direla. Adibidez, usaimenaren goraberak edo anormaltasun kognitiboak. Eta argitalpen klinikoen arabera, adierazpen ez motor horien bilakaera desberdina da sexualen arabera. Gure helburuak betetzeko bi esperimentu behiaztarketa egin dira. Alde batetik, Parkinson gaixotasuna duten pazienteak eta kontrolak, hau da, gaixotasunak ez dutenak, bereizten dituzten zalkatzaileak eraiki. Eta bestetik, sexua iragartzen duten zalkatzaileak eraiki. Horretarako, PPMI izeneko datu basea erabili da, eta ikasketa automatikoko hiru algoritmo. Algoritmoen izenak XGBoost, Multilayer Perceptron eta Supervector Machine dira. Azkenik, eraikitako zalkatzaile hoien aldagaien garrantzia aztertzeko SAP izeneko teknika erabili da. Bi azterketetan ondorea berdina izan da. Ez da aurkitu sexuen araberako desberdintasunik Parkinson gaixotasunaren lehenengo fasetan. Lehenengo azterketan Parkinson gaixotasuna duten pazientak eta kontrolak bereiztean, SAP balioetan ikusi da sexua eragin gutxiko faktorea zela. Bigarren azterketan aldiz, nabarmendu da aldagai gisa erabilitako adierazpen ez motorren ezaugarriak eta gaixotasuna edukitzea edo ez edukitzea ez direla nahiko informazio sexua iragartzeko. Emaitza hauek lehengo fasetagrako dira eta horrengo ikerketetan paziente hoien bilakaeran sexua duen eragina ikusi nahi da. Gainera, beste sintoma batzuetan duen eragina ere aztertuko da, adibidez, sintoma motorretan. Azkenik, sexua iragartzerako orduan, bigarren azterketan, lortutako emaitzetan datu base desorekak eragin handia zuela ikusi da eta horregatik berriz errepikatu nahi da, baina klasea orekatuz. Eskerrik asko entzuteagatik eta galderarik baduzue gero hurbildu zaitezkete. Urrengoa Miren Aiet izango da eta izenburua beirasuntz bidez indartutako polimero kompositeen permitibitate elektrikoaren karakterizazioa erresonadoren bitartez. Eta prestadadila Jon Azkurreta. Bueno, egun on guztioi, lehenik eta behin, ziurrenik askorentzat komposite hitza ez ezaguna izango da. Bai? Komposite bat, azken finean, duene sendotasun pisu erlazio bikaina dela eta ba, industria aplikaziotarako oso erabilgarria den material komposatu bat da. Bai? Pentsatzen duzue, baino askoz toki gehiagotan aurkitu ditzakezue, adibidez, autoetan, ba, bizikletetan, hegazkinetan, eta bueno, ba, etengabeko garapen teknologiko prozesuan, komposite hauek argiztapena zein sentsorizazioa bezalako funtzionalitateak integratzearen beharra gertu da, bai? Adibidez, hau izango litzateke komposite simple bat, bai? Material soia. Eta hemen ikusten duzuen hau izango litzateke argiztapen zirkuito bat integratzen duen komposite bat, bai? Zer gertatzen da? Ba, funtzionalitate hauek txertatzea dela inerreza, izan ere pieza fisikoak txertatzen ditugun momentuan, kompositearen materialaren egitura propietateak ondatu egiten dira eta sendotasuna galtzen du. Eta honek ez du zentzurik, ze azken finean aplikazioaren lehen helburu nagusia, ez ba, sendotasun hori da. Eta bat testuinguru horretan ere tesia kokatzen da, eta guk sortu nahi duguna da, sortu nahi ditugu, konpositetan txertatuak dihoazten ari gabeko sentxoreak. Ari gabeko sentxoreak, bueno, gazteleraz dira sentxore inalanbrikoak, bai? Eta, bueno, hau posibla izateko lan egin behar da irrati uinekin, bai? Hau da, maiztasun nahiko altuak dituzten uin elektromagnetikoekin. Eta, horretarako lehen pausua izan da kompositen, bueno, kasu honetan guk fabrikatzen ditugun kompositen portaera aztertzea, uin elektromagnetiko hauen aurrean, eta zehazki egin duguna da, 400 megahertzio eta 1 gigahertzio artean,
konpositen permitibitate elektriko relatiboa neurtu, eta bueno, lortu ditugun emaitzekin nolabait frogatu edo ziurtatu dugu gutxienez maiztasun hauetan lan egiten duten sentsoren integrazioa edo posiblea dela guk fabrikatutako konpositetan, eta bueno, hori da guztia. Gehiago jakin nahi baduzue, Lauro garren posterrean egongo naiz. Urrengo izlaria Jon Azkurreta eta itzaliaren izenburua fusio erreaktoreentzako materialen analisirako teknikak eta prestatu daia Álvaro del Castillo Corral. Apa, kaixo egunon guztioi. Ni fusio materialen laborategiko Bilboko Ingenieritza Eskola dauen Ingenieritza Energetiko saietko doktorea naz eta fusio materialen laborategien nau. Eta berez hemen laburpentxo txiki bat egingo dutzuet, ze teknika erabiltzen diezen eta ze atik erabiltzen diezen fusio erreaktoren txako. Azkenean, gaur egungo energia egoeran ondorioz, fusioa gora joan da, eta horretik teorikoki bideragarritasuna argi dago, baina teknikoki oraindik frogatzeko dago. Temperatura oso altuak erabiliko dira, neutroi erasoak oso handuak izango diez, eta orduen horretik materialen analizia itea oso garrantzitsua da. Horretako lau teknika ezberdin erabiltzen ditugu, bi oso berdinak diez, bat manual eta beste automatikoa, eta beste batzuk, lehenengo teknika, iragazkortasun makina bat da, horretan estruktura osatuko duten material guztien iragazkortasuna neurtzen da. Hau oso parametro importantea da, berez erabiliko den erregaia tritio izango da eta erreaktiboa da, eta berez jakin nahi duguna da gu horma bat eukiko dugu, kasunetan altxairu ferritiko marten zitiko batena, eta jakin nahi duguna da zenbat tritio pasako dan beste aldera, oza, langile dauzen lekura. Orden horretik, makina dukogu, hidrogena sartzen dugu kasunetan, tritioa erreaktiboa denez, oza, ezin dugu erabili gure laborategian, eta egiten dana da hidrogena sartu, eta beste aldea pasatzen den kantitatean eurtu. Eta horren bidez, fusio erreaktoren eraikuntzan, parametroak ondo jakin aldiez. Eta beste bat da, tritioa munduan, hogei kilo edo lan dauz erabilgarri, eta berez, reaktore bakoitzak bere tritio bersotxaileak ditu, eta bere barruan sortuko da tritioa. Orduen, hori tritio hori errekuperatzeko, egiten dana da, likido baten barruan disolbatzen da. Eta egiten duguna da, kamara baten sartu, hidrogenoa sartu horren barruan, eta bertan, masa jakin bat duen kasunetan litio berun eutetiko bat sartzen da, eta neurtzen duguna da hidrogena sartzen dugu igual 12 ordutz, eta bertan egiten dugune da zenbat hartzen duen neurtu, gero hidrogeno guztia atera, eta gero urtetzen dana neurtzen dugu, eta hori diez azkenean teknika txuk eraltzen ditugunak errektaren txuk. Urrengoa Álvaro del Castillo izango da, eta bere itzaldiaren izenburua, epoxi ur dispertsioak estaldura antikorrosiboetan. Eta prestatzen joan dadila Alba Gonda Lazkano. Guardi honden hoi, nire izena Álvaro da, eta nire gaur polimeroi buruz hitz egitera nator, ja bosgarren itzaldia da, baina bueno. Eta ni nator polimatetikan, Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta, bueno, horretik esan duten bezala, polimeroak hainbat material egiteko erabiltzen dira, adibidez, hemen dakazuten botila hau, edo ordenagailua, eta ni zehazki estaldurekin nago lan egiten. Estaldurak materialei aplikatzen zaizkie, kolorea emateko, pintura bat bezala, edo distira, edo eta babesa. Eta nire kasuan, altzairuaren korrosioa ekiditeko
erabiltzen diren estaldurak ikertzen ari naiz. Altzairu asko erabiltzen den material bat da, baina urarekin kontaktuan jartzen denean, korrosioa oso erraz pairatzen du, eta ba, bere propietate onak galtzen ditu, eta bere itxura txar bat hartzen du. Lagin bat ekarri dizuet, baina bueno, ez dut uste ondo ikusiko ez dutenik, beraz, nahi bat ez duten nire posterra gerturatu eta lagina ikusi. Eta, bueno, estaldura polimeriko oberenak orokorrean daude oinarrituta kutsagarriak diren disolbatzaietan. Eta nire proiektaren helburua da, ba, estaldura hauek uretan oinarrituta dauden polimerokin egitea. Ezakiko beratuko zeaten, baina usuek erakutsi dizue laserrakin likido hau, ba, ni horrelako likidoak erabiltzen ditut estaldurak egiteko. Eta, ba, nik nahi dutena lortzeko, nire estaldurek hiru propietate garrantzitsu izan behar dituzte. Alde batetik, uraren kontrako esi bezala jokatu behar dute, horrela urak ez du altzairua bustiko. Gero, itsaskortasun ona izan behar dute metalari, ba, estaldurak akatzen bat baldin badauka eta urak bustitzen baldin badu altzairua, korrosioaren edapena ekiditeko, ba, itsaskortasun ona izatea ba, garrantzitsua da. Eta azkenik, estaldura osatzen duten materialak iraunkorrak izan behar dira. Eta horretarako, ba, nik bi material ezberdin nahazten ditut, alde batetik epoxi erretxinak eta bestetikan polimero estireno akrilikoak. Bi materialek ezaugarri onak eta txarrak dauzkate, baina biak kombinatzen ditudanean, beraien alderdi txarrak orekatzen dira. Alde batetikan, epoxi erretxinak urarekiko esia sortzeko gaitasuna dakate, baina polimero akriliko eta estirenikoak ba, ez dira oso onak uraren kontran, baina epoxi erretxinak oso hauskorrak dira eta kolorea galtzen dute denborarekin, baina polimeroek distira eta kolorea oso ondo mantentzen dute denborarekin. Eta aldi berean malguagoak dira, beraz materialari malgutasuna ematerakoan iraunkortasuna ere handituko dugu. Beraz, nire proiektuaren helburua da bi material hauek modu ezberdinetan kombinatzea eta optimizatzea nola lortu dezakedan estaldura eraginkorna. Eta gehiago jakin nahi badezute, ba, nire postera gertu hartu. Zurengo izlaria, Alba Gondagadazkano, eta izenburua tetrafluoroetileno sulfonatuan oinarritutako ionometro komertzialen saretzea protoi trukatzaileko erregai pilen mintzen eroankortasuna hobetzeko. Bai, eta joan da ia prestatzen Maialen akizu bide gain. Eta are, nahi duzun dean. Izenburuarekin ia iru minutu pasatuik. Bai. Ba, kaixo, Alba naiz, eta Albaro bezala Polimat Institutuan lan egiten dut, dotorego ikaslea naiz. Nik Alemaniarekin eta Txekiar Errepublikarekin lan egiten dut, erregai pilen produkzioan, garraio bide sektorean aplikatzeko. Eta nik konkretuki material berri eta jasangarriagoak aztertzen ditut erregai piletan erabiltzeko. Izan ere, klimaldaketa eta petrolioan oinarritutako baliabideen agortzeak alternatiba garbiak eta egonkorrak sortzeko beharra sortu du. Eta hidrogeno teknologiak alternatiba indartsuak direla ikusi da. Hidrogeno teknologien barruan erregai pilak ditugu. Nik protoi trukatzaileko mintzetan oinarritutako erregai pileekin lan egiten dut. Eta zehazki erregai pila hauen barruan dagoen mintza aztertzen dut. Mintzaren funtzioa oso garrantzitsua da, zeren erregai pilaren barruan hidrogenoa garraiatzen du alde batetik bestera eraunkortasuna albidetuz. Nire doktoretzaren lehen hilabetetan mintz komertzialak aztertu ditut. Ikusi da mintz komertzial hauek muga batzuk dituztela. Adibidez, erregaipilak erabiltzen diren temperatura altuetan eroankortasun txarra daukate ezetasuna galtzen duterako. Gero ere kostu altuak eta ingurumenarekiko ez dira onuragarriak. Beraz, nire helburua izan da muga hauek gainditzea. Horretarako Nafion izena duen mintz komertzial polimeriko bat aztertu dut. Eta proposatu degun soluzioa muga hauek gainditzeko izan da polimero kate honen polimero kate hauek saretzea. Jakin behar dezute polimeroak katez osatuta daudela, imaginatu ditzakezue espageti plater bat bezala. Eta saretzen ditugunean, esaten dugunean,
esan nahi du kate hauek elkarrekin lotzen dituguela. Egitura saretua honek gero propietate berezi batzuk emango dizkigu. Garrantzitsuena guretzat izan da egitura saretua duen almena ura xurgatzeko eta egituraren barruan gordetzeko, zeren honek egingo du temperatura altuetan hezetasunaren galera atzeratzea erankortasun hobeak eukitzen. Emaitzak esan dute, esan dute emaitzak ikusi dio, barkatu, emaitzak erakutsi dute, nafion saretoak ez saretoarekiko usurgapen handiagoak, erankortasun balio hobeak eta propietate termiko hobeak dituela. Beraz, teknika simple honekin gaur egun ezagutzen ditugun erregaipileen propietateak hobetu dezakegu. Horrengoa Maialen Akizu izango da, eta bere lanaren izenburua Euskal Musikagintza Feministaz zenbait nota. Bai. Ai, bai. Horrengoa Aitor Pinedo Jauregi, barkatu. Ze ondo naiz lan ibakarrikaz. Bueno, guardion, ni soziologoa naiz ikasketaz, eta EHUko afit ikerketa taldeko kidea naiz. Eta bueno, nire zuzendarietako bat Mailuz Esteban da, orduan berak esan ditunak akaso jartzun pixkatia izango dute hemengo aurkezpen honetan. Bueno, nire ikerketa lerroa edo kulturgintza da. Kulturgintzan aritzu izan ezlako baumetatik edo kulturgintzak egin hau, eta gero konturatu unibertsitatera joan, eta bueno, kulturgintza apenas azaltzen zela gizarte zientzetako esparru bezala, ezta? Eta pixkat, bueno, tesi bau gote amorrazio txotik ere zerbait, eta pixkat kulturgintza irutu zai, kultura, bueno, kultura hitz diogu Netflixi, kultura pintxoei, kultura turra ekartzeari Bilbora, eta bueno, ber, ez dut zaila kulturaz aigeanen. Eta horretik gustatze gehiago kulturgintza zitze egitea, ba, eraginak eta bueno, boterea, eta horrelako, osea, egituratik behiratu nahi dutelako kulturari. Eta beste alorra da feminismoa, eta feminismoan ere badago, bueno, zer den feminista izatea, zerrez, noragoa, zergatik, galdera hoien bueltan, ez? Eta horiek Euskal Herrira ekarrita. Neritzartetxea antzerkilariak karambola iruko ditza ditzen dio, ba, izatea kulturgilea, izatea euskalduna eta izatea feministari. Eta bueno, buelta hauekin enbilela ikergazte etorri zen, eta gertatu zen 2023a erabat aldatu, bueno, aldatu ezakit, baina erabat eragin zuen efemeridea, eta hori izan zen Shakira eta Bizarrape kantua. Eta momentu batean pentsatu nuen, igual ikergazte hortik bideratu hartzea, ez Shakiraren kantu horrek beste karri zuen polemiketako bat izan zen, ea feminista zen Shakiraren kantu hori edo ez, eta ea zen edo ez, galdera hori ez da. Bueno, duda izan nuen, baina ez duen egin Shakiraren kantua ze aurkezpen hau, eta nire asmoa ere ez da esatea bazen edo etzen, ba, feminismoak beste erakusten duelako, bueno, ez dela engaldera interesantea bai edo ezean bukatzen dena, bizik eta komplejoagoak direnak beti dela interesanteagoak, ez? Ba, euskalduna bada edo ez, edo ezagutza hau da edo ez, komplejiza ditzagun, eta bueno, nik elkarrizketa bidez, diskursoak aztertu ditut, eta kulturgile diferentei galdetu diet, ba, beraien gorputzaz, beraien botereaz, beraien errepresentazioaz, beraien kanonaz. Eta bueno, gaur ona hiru minututan hiru flashazo kartzeagatik, ondorioetan ari naiz eta pixka bat ondorioetako bat bada hizkuntzaren eta generoaren artean badagoela harreman bat kulturgintzan. Maialen Altuna antropologoak adibidez ikertu zuen musikan bere garaian Bulpes taldea 80ko me gusta ser una zorra kantatu zuen horrek etzela kasualidadea gaztelaniaz egitea. Ai, bukatu, bale. Bueno, eta badira ere aztertzekoak, bai izan hizkuntzatik, izan saretze edo presentziatik, edo izan autoridadetik, badago oso importantea ineso zineak esaten du elkarri autoridadea ematen ari gala. Eta bueno, ikergazte honetan ere, eman dioz egon elkarri autoridadea, gure abizenek balio dutelako bibliografietan, eta bueno, utzitago pikeak. Bai, hola.
Ados. Horrengo itzaldia Aitor Pinedo Jauregik emango digu, eta izenburua da EAE Mendiko Erreskate Taldearen egoera fisikoa. Eta prestatzen joan dadila Xifa Jebari Benzlaiman. Gauzune. Kaixo guztioi, Aitor Pinedo naiz, jarduera fisiko eta kirol ikerlaria, eta baitare mendizalea. Ziurrenik, zetak basko gere mendizaleak zarete, eta baliteke, noiz behinka, istripuak izatea. Ba, bueno, lehenengo galderari, erantzuteko, jakin, mendizaletasuna dela praktika ohikoena, bai, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta, bigarrenik, zerbait gertatzen bada, Euskadiko, Euskal Herriko Autonomia Erkidegoko, Ertzaintzako Erreskate Taldea joango da zuen bila. Eta hori egiteko, lehenengo eta behin, jardura fisikoa erabili behar dute, ze zuen gara joateko ibiliz joango dira, edo bueno, helikopteroz, baina jardura fisikoa egin handi batean garrantzitsua izango da, eta orduan, elitezko kirolari bezala jardura fisikoa funtsezko izango da. Beraz, nire ustez, elitezko kirolariak badira. Ba, zer gertatzen da, literaturan edo ikerketa zientifikoetan ez dagoela ezer, edo oso gutxi dago beraien inguruan. Orduan nire tesia hauen inguruan egin nuen, eta azteko, hau bueno, tesiko zati txiki bada, erabaki genuen, bueno, abia puntu bezala, jakin bar genuela, zenolako jarduera, edo zenolako sasoi fisikoa duten kirolari hauek, elitezkoak direlako. Horretarako, nire, bueno, gure fakultatera etorri ziren, Euskal Unibertsitateko Hezkuntza eta Kirol Fakultatera, eta errendimenduko analisi bat egin genuen. Horretarako, proba bat egin zuten, proba maksimal bat, korrika egiteko makinan, gimnasioetan ikusten dituzuen horrelakoak, hoien gainean jarri, maksimoa, bueno, abiadura maksimoa lortu arte, eta neurtu genuen oksigeno kontsumo maksimoa, eta atalase ezberdinak. Hori, atal batean, jarduera, bueno, errendimendu kardiobaskularra neurtzeko inandi batean. Bigarrenik, joan ginen beraien bazera, iurretara, eta bertan, hainbat test mota ezberdin egin genituen indarra baloratzeko. Hala nola, flexioak, eskua indarra, saltoak ere, ba. Saltoak ere egin genituen, eta, bueno, baloratu genuen indar orokorra. Zer ikusi genuen? Bara, rendimendu kardiobaskularari begira, beste talde batzuekin konparatuz, ez erreskatizekin, zebakarrik ikerketa bat dago horren ingura, bueno, ikusi genuen, nahiko maila pantzekoa zutela. Aldiz, goi errendimenduko kilari batzuekin konparatuz gero, oso maila bazua zuten. Baina, gure artean, populazio orokorra kontuan hartuz, maila handiagoa ere zuten. Aldiz, bueno, ikusita hori ondo zegoela, indarrari dagokionez, ba, populazio orokorrari kontuan hartuta, baitari indarra gehiago zuten. Baina, bueno, ez dakigu beste kirol, beste erreskate taldeekin ezin ditugu konparatu. Orduan ondorioa da, ez sasoi fisiko ona dutela eta lasai egona garela mendian. Orain Xifa Jebarin txanda izango da eta bere lanaren izenburua kolesterol kanporaketaren estimulazioa ateroma ereduan RHDL-ren administrazio sekuentzialarekin. Kaixo. Ni Xifa naiz, EHUko ikertzailea eta aterosklerosiaren inguruan lan egiten dut biokimikako departamentuan. Aterosklerosia arterietan, arterien paretetan kolesterola metatzeagatik garatzen den gaixotasuna da. Eta kolesterol metaketa horren ondorioz ateroma plakak garatu daitezke. Azkenean, gaixotasuna goiz tratatzen ez bada, ateroma plakaiek tamaina handitu daitezke eta odol fluxua oztopatu dezaketenez, azkenean infartua bezalako komplikazio klinikoak eragin ditzakete. Aterosklerosia tratatzeko nanopartikula ugari diseinatu egin dira eta batez ere, bueno, ezagunenak HDL naturalak imitatzen dituzten nanopartikulak dira. HDL rekombinanteak edo laburdura RHDLak. Nanopartikula hauek orokorrean ateroma plakan metatutako egeigizko kolesterol hori kanporatzea dute helburu, HDL naturalek gure gorputzean egiten duten moduan.
Horrez gain, kolesterol kanporaketa hori estimulatzeaz gain, HDL rekombinanteak zenbait molekulen garraiorako ere erabilizan dira, eta molekulaien artean mikroRNAak daude. MikroRNAak RNA molekula txikia dira, eta proteina espezifikoen adierazpena erregulatzen dute. Ta ikerketa honetan, kolesterol kanporaketa hori estimulatzeko estrategia terapeutiko bat aztertu genuen eredu zelular batean, zehazki erabilitako eredu zelularra aterosklerosiaren fase aurreratuak imitatzen dituen eredu bat da, ateroma eredu bat da, eta horretan HL rekombinanteen bi komposizio desberdin erabili genituen eta sekuentzialki administratu genituen. Lehen administrazioan, HDL rekombinanteen komposizio zehatz bat erabili genuen, mikroRNA bat garraiatzeko, eta azkenean kolesterol garraiatzailearen adierazpena emendatzeko. Hau da, zeluletatik kolesterola kanporatzea sarduratzen den proteinaren kantitatea emendatzeko. Eta bigarren pausuan, beste komposizio bat erabili genuen, HDL rekombinante beste komposizio bat, kasu hontan ateroma model horretik kolesterola kanporatzeko. Eta bueno, ikusi genuen, nanopartikulen edo HDL rekombinanteen bi dosi hauek erabiltzen genituenean kanporatutako kolesterolaren kantitatea bikoiztu egiten zela dosiak banan-banan erabiltzearekin konparatuta. Ta beraz, HDL rekombinanteen administrazio sekuentzial hau efektiboa dela kolesterol kanporaketa hori estimulatzeko eta beraz, estrategia terapeutiko interesgarria izan daitekela aterosklerosia duten pazienteetan, ateroma plaka hoiek murrizteko edo behintzat hoien garapena saihesteko. Eskerrik asko. Bai, hurrengo islaria Endika Varela Martínez. Eta itzalearen izenburua, ardiaren 21etan karakterizatutako eta kuantifikatutako miRNA molekulen adierazpenaren banaketaren azterketa. Eta prestadaia Maitane Pérez Zebrekos, barkatu. Kaixo denoi, Endika Varela naiz, eta ikertzaile bezala lan egiten dut genetikako departamentuan Euskal Herriko Unibertsitatean. Omics izeneko taldean. Gure taldean, batez ere, RNA eskodeatzaileen anotazioan lan egiten dugu. Eta gaur, mikroRNA buruz pizka bat itxegingo dizuet. MikroRNAak, 20 nukleotidoko molekula txikiak dira, eta espezien zehar oso kontserbatuta aurkezten dira. Beraien funtzio nagusia, jena adierazpena transkripzioaren ondoren erregulatzea da. Orokorrean mikroRNAak 7 nukleotidoko sekuentzia bat dute bigarren eta 8. nukleotidoen artean. Eta sekuentzia hori zehazten du zein genekin parekatuko diren. Ezinbesteko prozesu biologikoekin errelazionatu zaie, adibidez immunitatearekin, eta hainbat gaizotasunen garapenean edo supresioan parte hartzen dute, adibidez gaizotasun kardiobaskularretan eta minbizian. Molekula hauen anotazioa hausnarkarietan oso berde dago oraindik, ardietan batez ere. Hori dela eta RNA sekuentziazioko datu publikoak erabiliz, bere anotazioaz hobetzen saiatu dugu. Gure lan egiteko RNA txikien sekuentziazio gehien lan aurkitu dugu datu publikoetan. Guztira, 21 egunetan banatutako 162 lagin. Hainbat prozesu programa bioinformatiko erabiliz, 100 bakoitzaren mikroRNAaren sekuentzia eta espresioa lortu dugu. Eta espresio mailaren arabera filtratu ondoren, 1082 mikroRNA lortu ditugu. Lortutako mikroRNAak anotatuaekin konparatuz gutxi gora bera 185 sekuentzia berriak ziren. Eta gutxi gora bera sekuentzien erdia beste espezietan kontserbatuta zeudela ikusi genuen, hala nola gizakian, etxerrian edo tabeian. Gainera, garunan edo dolan mikroRNA ugari zituzten bi egun zirela ikusi genuen eta espezifikotasun hori espezien zehar mantetzen zen. Horrez gain, hausnarkarietan espezifikoa zen mikroRNA familia bat aurkitu genuen, mikroRNA
2284 eta 2285 izenekoa. Familia honen espresio maila ez zen oso altua anotatuekin konparatuz, baina bere espresioa nahiko egun espezifikoa zen. Bate, adibidez, sistema immunitatearekin loturiko odol zeluletan edo nodulo linfatikoetan beraien adierazpena oso nahiko altua zen. Bera agerpena, 60 miloi urte inguru datatu izan ditugu. Eskerrik asko. Bueno, eta mikroarkospene saioaren azken hitzaldia Maitane Perezek emango digu. Eta izenburua da Mareharteak eta urte sasoiak oskol dimentsioen eta oskol dintzitatearen moldapena dakar Mitiluz galo provinziali izmuzko joan. Vale. Bueno, eskerrik asko, nire izena Maitane Perez da. Eta, bueno, banator Euskal Unibertsitateko Plentziako itsas estaziotik, bai? Eta nire tesiaren gai orokorra oso laburresan da muskuiluaren askuntza aztertzea, bai? Eta aztertu egiten dut muskuiluaren askuntza, bai, fisiologiaren ikuspuntutik, jakiteko ea nola eta nora bidatzen duen energia muskuiluak, bai? Eta baita ere histologiako ikuspuntutik, hau da, ehun mailan zelan nora bideratzen den energia hori, bai? Orduan, aurkeztuko dizuet hemen kapitulo baten zati txiki bat, bai, zentratu egin dela oskolean. Azkenean, askotan astu egiten dugu oskolaren existentzia muskuio aztertzen ari garenean, bai, baina oso garrantzitsua da. Orduan, egin genuena esperimentu honetan izan zen hartu genituen marearteko eta mareazpiko muskuioak eta hartu genituen bai azaroan eta bai maiatzean, bai, aztertzeko ea urtaroek ere eraginez aukaten ba, oskolaren forma. Eta batez ere analizatu genituen bi gauza. Alde batetik, nola aldatzen den oskolaren forma, bai, neurketa ezberdinak hartuta, eta nola aldatzen den baita oskolaren dentsitatea, bai? Dentsitatea, bueno, formula batzuekin kalkulatu egiten da, oda, ez zuzena da. Eta ikusi genuena orokorrean eta labur esan da alde batetik populazio jatorriak eragin oso handia daukala oskolaren forman, bai? Hau da, marearteko muskuioek zeukaten oskol askoz altuago bat, bai? Hau da, barrunbe handiagoa sortzen zuten barruan. Eta, klaro, hori gu pentsatzen dugu dela alde batetik, ba, ura, ur galera aliketa txikiena izateko, baina aldi berean, bero galera aliketa handiena izateko, eta baita ere, ba, ura metatzen dutenez, oksigeno iturria denbora luzeago batez mantendu alizateko, bai? Zenbat eta ur gehiago, orduan eta oksigeno gehiago, ba, marea azpian daudenean, oi, marea gainean daudenean, barkatu. Eta beste alde batetik baita ere ikusi genuen dentsitate aldatu egiten dela, baina kasu honetan ez mare artearekin, baino bai sasoiarekin, urte sasoiarekin, bai? Eta dentsitatea nola aldatzen den eta zergatik aldatzen den ikusteko, ba, posterra behiratu beharko duzue, da 169. posterra, eta galdeari bai duzue, ba, lasai asko galdetu, bai? Eskerrik asko.